Kaixo, arratsaldeon guztioi, arratsaldeon telematikoki saio honetara konektatu zeraten bilkide guztiei, baita ere ongi etorri bilkide zeraten hezkuntza komunitateko bestelako kide guztiei eta ongi etorri baita ere hemen nerekin zaudeten eta jarraian egingo dugun saio honetan parte hartuko dezuen guztiei, Peio Txandiano EH Bilduko programa zuzendaria, Ikoitz Arrese EH Bilduko hezkuntza idazkaria, hemen ezkerretara Belen Arrondo Gasteizko bilkidea eta hor fondoan Arantza Fernandez de Garaialde Bilboko bilkidea, eskerrik asko hemen egoteagatik. Eta, hasiera emango diogu gaurko saio honi, dakizuen bezala, irailaren 18an EH Bilduk konferentzia politikoa burutu zuen, eta bertan besteak beste, plazaratu zen, mahaigaineratu zen, hezkuntza sistema publiko burujabea proposamena, bertan mahaigaineratu zen, bozkatu, onartu eta publiko egin zen proposamen hura. Eta bertatik EH Bildu konpromiso batekin atera zen, eta zen hain zuzen ere proposamen hori azkeneko hilabete hauetan osatzen eta garatzen joateko prozesu bat abiatzearena, ez? Eta hori horrela, azken hilabete hauetan lan desente eginda, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroan aurrez aurreko 10 saio inguru egin dira, eta bertan 250 kidetik gora parte hartu dute eta dozenaka eta dozenaka ekarpen egin dira bertan. Ekarpen horiekin zer gertatu da? Sektore eta ikuspegi desberdinetako kideek osatutako aholku batzorde bat sortu zen eta ekarpen guzti horiek jaso eta gestionatzeaz arduratu zen, irailean aurkeztu zen dokumentu hura, hobetu, osatu eta berridazteaz arduratuz. Eta, bai aipatzea komeni dela, ekarpen horien artean, ekarpen asko izan ziren, baina gutxi batzuek bai planteatzen zutela iraileko dokumentu horrekiko errotiko desadostasun bat eta horiek ez dira bolkatuak izan gaur eskuartean daukagun eta eztabaidatuko dugun dokumentu horretan markatu. Dena den, irailean hartutako konpromiso horri pixka bat tiraka gaurko saio hau egitea erabaki genuen, helburu delako gaurko saio honek hain zuzen ere jasotako ekarpen guzti horiek modu garden batean eta modu zintzo batean bolkatzea eta publiko egitea bilkide eta hezkuntza komunitateko kide guztien artean. Eta, gaurko saioak helburu hori du, jasotako ekarpen eta proposamenak eukiditzazketen korapilo nagusiak lantzea ikuspegi desberdinen artean, eta aurrerantzean izango dugu honen inguruan hitz egiteko eta sakontzeko aukera gehiago. Beraz, esandakoa saioari hasiera emango diogu, lehenik eta behin Peio eta Ikoitzek eskuartean daukagun dokumentu berritu horren inguruko azalpen bat emango digute, pixkat berritasunetan sakonduz eta Belenek horren inguruko iruzkin orokor bat ere egingo du saioari hasiera emateko eta ondoren sartuko gera blokekako zatietan pixka bat korapiloak edo eztabaidak egon daitezken puntu horien inguruko ikuspegi desberdinak mahaigaineratzeko. Eta hasi aurretik baita ere esatea kontu oso labur bat, Elkarrekin plataformatik saioa jarraitzen ari zeraten kideek aukera izango dezuela zuen iritziak bertan idazteko, ez ditugu zuzenean saioan jasoko, ez degulako gaurko saioa horrela planteatu, baina bai aurrerantzean hezkuntza idazkaritzak gaur ere jasotzen diren ekarpen horiek jaso eta aztertu ahalko dituela. Beraz, Peio? Edo Ikoitz. Eskerrik asko Izar, arratsaldeon guztiei, arratsaldeon ere pantailaren bestaldetik saioa jarraitzen ari zaretenei. Ni arduratuko naiz apur bat, aholku batzordeak saio ezberdinetan eta webgunearen bitartez egin dituen aldaketa horiek apur bat azaltzeaz arduratuko naiz. Sakoneko aldaketak planteatzen zituzten dokumentuak, Izarrek aipatu duen bezala, ez dira barne bilduak izan, eta horiek dira gaur nolabait eztabaidatuko ditugunak, baina bai egon dira dozenaka aldaketa edo zuzenketa egin zaizkionak hasierako iraileko konferentzia politiko hortako dokumentuari eta aholku batzordeak bere horretan proposamen berrituan
jaso dituenak. Hasieratik hasteko eta labur asko ez luzatzearren, bai aipatu nahiko nuke, diagnostikoari egiten zitzaiola hasierako dokumentu hartan, egiten zitzaiola kritika, edo iradokizun ezberdinak jasotzen zituela diagnostiko horrek, aitortzen bazen ere gaur egungo hezkuntza sistema agortua dagola, galbaean dagola eta eraldaketa bat behar duela, idazketak nolabait bai jasotzen zuen lar modu negatiboan edo ikuspegi nahi bada lar katastrofista egungo hezkuntza sistemaren inguruan, eta ez zituen agian lar balioan jartzen egon daitezkeen esperientzia positibo ezberdinak, egon daitezkeen eraikuntza proiektuak eta hezkuntza sistemako sektore ezberdinek sistema bera hobetzeko egiten duten ahalegina. Eta orduan, hori diagnostikoan barnebiltzen ahalegin du gara, eta berridazketa bat ere eman zaio, eta proposatu diren iruzkinen artean ere kontenplatu izan dira, lurrartze bat hartu du diagnostikoak, eta falta zitzaizkion adibidez, hainbat datu kualitatibo ere, txertatuak izan dira dokumentuaren berridazketa honetan. Hori diagnostikoari dagokionean. Eta dokumentuaren edukiei dagokionean, hainbat aldaketa egin dira, nabaria da, hasierako dokumentuak 26 bat orrialde zituen, oraingoak 60 orrialde ditu, eta sakontasun handiagoarekin jorratu dira hainbat gai. Aldaketa esanguratsuenak izan daitezke. Batetik, konpromiso zehatza hartzen dugula 0-2 zikloarekin, eta beraz hor dekantazio estrategiko bat planteatzen dugu aurreskolak partzuergoaren alde, eraldatu behar dugun aurreskolak partzuergoaren alde, eta hor nolabait egun indarrean dagoen partzuergo hori eraldatzeko mekanismoak planteatzen ditugu, estatutoak berak aldatzea adibidez, eta 0-2 etapa guzti hori hezkuntza sisteman integratzea planteatzen dugu, unibertsala bilakatzea planteatzen dugu, eta noski doakoa erabat izatea planteatzen dugu. Hori aurreskolak partzuergoari dagokionean edo 0-2 ziklo horri dagokionean egin dugun berrikuntza edo nobedadeari dagokiona. Gero bestetik eta oso esanguratsua ere bada aldaketa, proposamen ezberdinak jaso genituelako, aipatzen zutenak zergatik gure dokumentuak ez dio bide ematen hala eskatzen duten, motibo ezberdinengatik, hala eskatzen duten titularitate pribatuko ikastetxei publifikatzeko aukera. Orduan guk, proposamen ezberdin horiek jaso ditugu, aztertu dugu ere egun autonomia erkidegoan dagoen horren inguruko normatiba eta baita Katalunian existitzen dena ere, eta egokia iruditu zaigu Katalunian indarrean dagoen dekretu konkretu bat txertatzea eta gure egitea dokumentuan, non egoera zaurgarrian daudelako, edo bestelako faktorengatik beraien publifikazioa, titulartasuna administrazioaren esku utzi nahi duten ikastetxe horientzat, bide hori, bide tasatu hori ere irekitzea ahalbidetzen duen dekretu hori gure egin dugu, eta beraz dokumentuan ere jaso dugu. Eta gero badira, orokorragoak diren, baina sakontasun gehiagorekin aztertu ditugun 3 nobedade nagusi. Lehenengoa, gobernantza ereduari dagokio, guk hor lehenengo proposamen horretan azaletik aipatzen genuen gure hezkuntza sistemak erabat jerarkizatuak daudela, goitik bera antolatuak daudela, erabat burokratizatuak, eta egiten genuen udalen parte hartzearen inguruko aipamenen bat, eta marko lokal propio batzuk tokiko ekosistema kolaboratiboak definitzen genituen. Orain, iruditzen zitzaigun, udalgintza herrigilearen ikuspegitik eta bestelako gobernantza eredu baten mesedetan, gobernantza ereduaren inguruan atal propio bat sortu behar genuela, eta hor aholku batzordeak horri begirako lan bat egin du, gobernantza ereduari dagokiona, eta gero gure eztabaida guztietan bigako importante atera ziren agian lar aipatzen ez genituenak hasierako dokumentuan. Eta horiek dira, benetan tinkotasunez heldu behar diogula euskalduntzearen aferari, gure hezkuntza sistemak euskaldundu behar du, eta euskalduntzean fase berri bat ireki behar du, euskalduntzean jauzi bat eman behar dugu, eta horretarako egungo hizkuntza ereduak gaindituko dituen ikaste eredu orokortu baten aldeko dekantazioa egiten dugu dokumentu berritu honetan, eta horretarako erantzkin bat sortu da propio euskalduntzearen gaia eta ikaste ereduaren gaia lantzen duena,
Eta bigarren erazkin bat ere sortu dugu, izan ditugun hainbat batzarretan, nabaritu dugu, edo inpresioa izan da, ez geniola behar bezala heltzen segregazioaren gaiari. Jakina da, Euskal Herria Bildurentzat, bere biziko garrantzia duela segregazioaren gaiak, eta ezin diogula izkin egin segregazioaren gaiari. Eta lehenengo dokumentuan, Katalunian dagoen, indarrean dagoen inklusio dekretua aipatzen genuen, eta ikasleen matrikulazio dekretua ere aipatzen genuen, baina oraingo honetan bi horiei aitortza egiteaz gain, erantzkin propio bat sortu dugu, segregazioari heltzen diona eta izkin egiten ez diona, eta horretarako 85 neurri zehatz planteatu ditugu segregazioari gaurko egoeratik, bizi dugun gaur egungo segregazio egoera horietatik, eskola inklusiborantzko bidean aldaketak egiteko. 85 neurri horiek iruditzen zaigu hartzen dituztela kontutan, batetik, indarrean dauden segregazioari aurre egiteko bestelako erkidego batzuetan eta herrialde batzuetan dauden esperientzia konkretuak, matrikulazioari dagozkionak, ikasleen onarpenari dagozkionak, eta bar, eta kontutan hartzen ditu ere, konkretuki azken hilabeteetan Gasteizko Legebiltzarretik pasatu diren hainbat adituren iritziak, hala nola, Amelia Barkinenak, Save the Childrenenak, edota bestelako adituen ekarpenak ere jaso ditugu eta gure egin ditugu. Eta hortik, 85 neurri planteatu dira, besteak beste, segregazioaren kontrako hain beharrezkoa dugun herri akordia. Eta horiek izango lirateke, gure dokumentuak dituen bi erazkinen oso labur kontatuta definizioa nolabait. Eta hau dira, edukiei dagokionean, gure dokumentuak dituen berrikuntza edo nobedadeak, eta orain peiok sakonduko du gainontzeko ataletan. Gero, egon da kritika bat, dokumentuari batzarretan eta asko atera da, ez? Plantatzen zuena zer zen ezigune zehazki, ez? Laugarren atalean lantzen den transiziorako proposamen hori zer zen zehazki, ez? Hitz egiten ari ginen EH Bilduren proposamen estrategikoaz, hitz egiten ari ginen hezkuntza hitzarmenarekin, hau da, momentu honetan eztabaidagai edo parlamentuan lantzen ari den hezkuntza hitzarmenarekin zerikusia daukan proposamen batekin, hor behar zela pixkat argitu zer zen zigune eta ze harreman zeukan horrek zehazki hezkuntza hitzarmenaren prozesuarekin, ez? Eta hor, pixkat saiatu gara argitzen edo argipen pixka bat ematen, ez? Eta esaten da, laugarren atalaren sarreran, nola guk, esaten genuen, lehen bertsioan ere, nola guk transizio bat irudikatzen genuen, ez? Eta ezigun ezela transiziorako proposamen bat, EAerako transiziorako proposamen bat. Eta hor pixkat egin den zehaztapena da, transizio hori 3 etapetan edo 3 estadiotan edo irudikatzen dugula, ez? Orduan, 3. estadioa litzateke gure pixkat helmugako geltokia, nolabait helburu estrategikoa edo, eta hori da hor planteatzen dugun 3. estadio hori, non gero esango dugunez, titulartasuna irudikatzen dugun publikoa eta udalen eskutan, ez? 2. estadio bat, atzetik aurrera etorrita, litzateke tarteko estadio bat, eta hain zuzen ezigune proposamenak 2. estadio hori ezaugarritu nahiko luke, ez? Eta hor, planteatzen da, pixkat, titulartasun partekatuaren formulazio hori, eta atzeratorrita, lehen estadioan, pixkat, irudikatzen dugu, hain justu, lehen estadio hori dela, momentu honetan, eztabaidagai dagoen hezkuntza hitzarmenak, pixkat, definitu behar duena, ez? Eta hor, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren ideia edo planteamentua legoke lehen estadio hortan. Hor ez dago sistema bat, hori ez da sistema publiko bateratu bat, hori da hezkuntza zerbitzu bat, non titulartasun ezberdinetako ikastetxeek bat egiten duten joko arau batzuen baitan, baina da transizio baten lehen estadio bat, ez? Eta hori pixkat, uste dugu, honek laguntzen digula pixkat ordenatzen gauza bakoitza zer den, ez? Orduan, zergaitik pixkat definitu 2. estadio hori, iruditzen zitzaigulako, eta hori hala planteatu genuen konferentzia politikoan,
Momentu honetan badago hezkuntza hitzarmenaren eztabaida mahai gainean, uste du jauzi politiko bat emateko baldintza daudela, eta EH Bilduk prozesu horri aurre egingo badio, eta hezkuntza hitzarmen bat negoziatu behar badu, hori egin behar duela pixkat ikuspegi estrategiko baten arabera. Eta irudikatu behar duela, hezkuntza hitzarmen horrek euskal hezkuntza zen norabidetan bultzatu behar duen, edo pixkat zen norabidetan jarri behar duen. Eta horregaitik, importantea dela, pixkat bigarren estadio hori irudikatu eta eztabaidatzea, jakiteko, pixkat EH Bildun non dagoen adostasun estrategiko hori, lehen estadio hortan, hezkuntza hitzarmenaren bueltan egin behar den eztabaida eta negoziaketa prozesuan jakiteko zen norabidetan edo ze ikuspegirekin jorratu negoziaketa hori, ez? Hori da pixkat sarrera gisa plantatzen den zerbait, eta gero zuzenea sartzen da ezigune plantamentu hori egitera. Uste dut horre direla berrikuntza handienak. Arratsaldeon, bai entzuten ari zaretenak etxetik, eta hemen gaudenoi ere bai, ez? Espero dut etxetik zabiltzatenak entzuten gehiegi ez aspertzea, zen benetan ez da erresa horrelako eztabaida bat modu honetan aurrera eramatea, ez? Modu telematikoan, jendea etxean, eta arreta zuzena izatea eta ona izatea, ez? Hala eta guztiz, hemen gaude, eta hasteko Izarok esan du, baina pixka bat esango dut, gu pixka bat bi pertsona gara hemen gaudenak, Arantxa eta biok, aurkeztu genuen beste guztira 54 pertsona ginen proposamen bat, eta eskertzen dugu aintzat hartzea eta esfortzu bat egitea eztabaida bultzatzeko, aurretik gu ere kritika hori egin genuen, eztabaida falta, nola eman zitzaion hasiera prozesu honi eta gai honi, eta ados egotea gustatuko litzaiguke, baina zoritxarrez ez gatoz bat, egiten den proposamenarekin. Eta, baita ere esan nahi dut, gure taldean anitza garela, matiz asko daude, segurazki, baina batzen gaitu eskola publikoaren defentsan, etorkizunerako euskal hezkuntza sistema burujabea jadanik publikotik eraikitzea, edo eraiki behar izatea. Hori da guk defendatzen dugun tesi nagusia. Guk uste dugu gaur egun dugun eskola publikotik eraiki behar dela etorkizuneko eskola, guk nahi dugun eskola hori, ez? Eta hori esan da, hortzimuga edo helmuga horretan, zuek azken dokumentoan txostenean deitzen zaiona hirugarren estadioa, hirugarren estadio horretan, hortzimuga horretan, nik uste dut nahiko bat gatozela guztiekin. Nabardura batzuk baditugu, gero aipatuko ditugu sartzen garenean gaian, baina hortzimugarekin nahiko ados egonda, egiten den bide horriarekin aldiz, zalantza asko eta desadostasunak ditugu ere. Postu gara ere, eta esan behar dugu, bozketa atzeratu egin delako. Horrek arrazoi desberdinagatik atzeratu da, baina horrek aukera ematen du oraindik ere EH Bildu komunitate barruan eztabaidan honi hobetogo eta modu zabalagoan heltzeko, eta iristeko alden adostasun guztietara. Eta nik uste du saiakera hori oraindik posible dela, eta guk horren alde egiten dugu. Agian gauza guztietan ez da posible izango, hori ere esaten dut. Baina, nik uste dut gauza guztiak mahai gainean ipintzea eta aukerak egotea ezinbestekoa dela, eta jendeak eskertuko duela zen jende asko dago hezkuntza inguruan, ez da bakarrik bertan lan egiten dugunok dutenak, baizik eta familiak, ingurukoak, eta jendarte zati bat kezkatuta dagoena hezkuntzarekin. Eta gai hau, pilpilean dago, eta gure etxe barruan, EH Bildun ere, pilpilean egonda eta jarraitzen du egoten, ez? Eta, gaurko eztabaida, batez ere hezkuntza dokumentuan helburu estrategikoari eta ezigune eta estadioak planteatzen dituzu, ez? Eta eziguneaz mugatzen da, ez? Baina guk gauzatxo txiki batzuk
dokumentu osoaren inguruan esan nahi ditugu aldez aurretik, ez? Uste dugulako gauza batzuk sartu direla, dokumento berrituan, gauza batzuk hobetu direla, eta eranskinak egin dira, ikoitzek esan duen bezala, baina oraindik gabeziak ikusten dizkiogu eta ikusten dugu oraindik aukera diagnostikoa ere hobetzeko. Hobetzeko zen agian diagnostikoan adostasun gehiago lortzen baldin badugu, errazagoa izan daiteke beste ibilbide horria ere elkar ulertzea modu hobeagoan, ez dakit. Adibide batzuk ipiniko ditut. Gure hegoaldeko gure hezkuntza sisteman gertatzen den ikasleen arteko segregazioa edo bereizketa handiak eraman da azterketa anexo eranskin batera, baina lotura du hezkuntza sistema bi sareetan erdibituta egotearekin. Eta sare banaketak ekartzen du baita ere nola ez segregazio hau. Eta iruditzen zaigu horrelako balantze realitatearen argazki batean, horrelako gauzak agertu behar dela, edo azken hamarkadeetan zergatik iritsi garen horrelako egoera batea, administrazioaren utzikeria argi eta garbi, hezkuntza zerbitzu publiko baten egin ez duena agertu beharko litzateke gure ikuspuntutik. Dauden arazo eta gabeziak neurri handi batean, esan duan bezala, utzikerio horrengatik dira, kudeaketa eskasagatik, burokratizazioa, ikastetxe publikoak dinamizatu eta hobetzeko ahalegina egin beharrean errazagoa egin zaio, itunak, inolako salbuespenik gabe, ikastetxe pribatu guztiei, eta berdin da segregatzen duten eta ze segregazio mota duten, eta berdin da kuotak dituzten edo ez dituzten errazagoa egin zaie finanziatzea. Eta horrek eramaten gaitu besteak beste, zen jendartean ere badago esanik eta zer hitz egiterik gaur egun dugun egoerara. Eta beste gauza bat, eta honekin amaituko nuke, da euskararen inguruan. Guretzat begi bistakoa da hezkuntza eta aspaldian bat etorri gara denak EH Bildun, hizkuntza eredua gainditu behar zirela, gainditu behar direla. Azken batean horiek ere momentu batean urte askotan lagundu dute segregazioan zalantzarik gabe eta gainera oztopatu dute ikasle guztiak euskara tajuz jasotzea, baina ezin diogu dena eskolari erantzi, hori ere esaten da txostenean, jendarteak, gizarteak, aisialdiak, telebistak, kultura, gauza asko daude tartean mugitu behar direnak, azken boladan mugitzen ari direnak edo hasi direnak ere, eta pozgarria da, baina ezin dugu utzi gabe, esan gabe utzi, ikasleia guztiak, sare publikoan eta gehienak pribatuan, ereduan ikasten ari direla. Eta hori, naiz eta gero, momentu honetan azken denboraldian ikusi erabilpenan eta jasotze, hezkuntza jasoan eta arazoak sortzen ari direla, berez hori, konparatzen baldin badugu orain dela hamarkada batzuekin izugarrizko lorpena da ikasle gehienak ereduetan egotea. Eta publikoan bereziki, Eta iruditzen zaigu ere, hori ezinbestekoa dela azpimarratzea. Eta ezin dugula, hori nolabait zakarrontzira bota edo esan, ez du balio izan, hori azpimarratu behar dela, balioan ipini behar dela. Eta orain zer egin behar dugu hemendik aurrera, noski, eredua gainditu, eta bukatzen dut esaten, unibertsitatea sarrera egiten duten ikasleen erdiak, baino gehiagok, euskara egiten dutela froga bezala. Hori batzuk gure ibilbide profesionala irakaskuntzan hasi genuenean, pentsa ezina zen, guztiz pentsa ezina. Beraz, baloratu behar da ere positiboki, naiz eta bidea, dagoen bidea egiteko asko izan. Bale, eskerrik asko. Sarrera hau eginda pixkat, kokapen orokorra hau eginda, sartuko gera lehen aipatutako 3 blokeetan.
Eta, bueno, lehenengo blokea izango da, bai, Peiok aipatu du, eta Belenek ere bai, hirugarren estadio hori, ez? Bueno, burujabetza estadio batean, Euskal Estatuan, irudikatuko genukeen hezkuntza sistema publiko burujabe horretan sartuko gera zuzenean. Orduan, bueno, eskema izango da, nire eskubitan zaudetenek 10 minutu, ondoren beste 10, eta gero 5 pixkat erantzunetarako. Bai, eskerrik asko, suposatzen dut, denbora igual zautu beharrik ez du gala izango, baina saiatuko naiz apur bat azaltzen guretzako hirugarren estadio hori, urruneko estadio hori, hezkuntza sistema publiko burujabea definitu dugun estadio hori, edo nolabait egoera hori zein izango litzateken, ez? Edo geltoki hori zein izango litzateken. Hor dokumentuan egiten dugu hezkuntza sistema publiko burujabe horren definizioa hitzez hitz zein izango litzateken, eta aurreko dokumentutik hona aldaketa nabaririk ez da egon horretan, baina bai aipatu nahiko nuke horren definizioa egin dugunean begiratu dugula, Euskal Herritik foko altxatu eta begiratu dugula Finlandia bezalako hezkuntza eredu batera, begiratu dugu Danimarka edo Holanda bezalako hezkuntza eredu batera, eta hain zuzen ere Euskal Herria Bilduk horren inguruko konferentzia bat antolatu zuen, ikasteko Ipar Europako hezkuntza sistemen inguruan, eta begiratu dugu ere, hurbilketa bat egin izan diogu ere, Kubako hezkuntza ereduari, edo Portugalek izan dezakeen hezkuntza ereduari. Eta egin dugun definizioa nolabait esatearren, izango litzateke guk hirugarren estadio horretan, Euskal Estatua eraikitzeko izango genuken agertoki horretan, burujabetzaren parametroetan, galdera bati erantzun diogu, eta da, zein da EH Bilduren hezkuntza eredu ideala izan barko litzateken hori. Eta guk definitu duguna da, hezkuntza eredu hori izango litzatekela hezkuntza eredu publiko bat, bere horretan, sistema publiko bakar bat egongo litzateke, titularitatea, ikastetxeen titularitatea publikoa izango litzateke, eta sistema hori dezentralizatua izango litzateke, eta titularitate municipala izango litzateke, udalen eskumena izango litzateke titulartasun hori. Esperientzia ezberdinek ere, horrela funtzionatu dezaketen esperientzia ezberdinek ere, esaten digute, administrazioaren esku titulartasuna usteak, onurak eta arrisku batzuk ere izan ditzakela, eta horietaz ere kontziente bagara, baina iruditzen zaigu definitzen dugun hezkuntza eredu berri horrek gaur egungo parametroetan ezin dugula bakarrik irudikatu, eta gero azalduko bada ere, gaurdanik abiaraziko den instituzionalizazio berri bat behar dugula heltzeko irudikatzen dugun estadio hortara. Izan ere, ez da erreala pentsatzea gaur egun dugun egoerarekin udal batek hezkuntzaren eskumena hartu dezakenik. Horregatik, bide progresiboki egiten edo urratzen joango litzateken bide bat bezala planteatzen dugu, eta hirugarren estadio horretan, burujabetza estadio horretan, udaletxeen ere alduntze bat emango litzateke, non eskumena, hezkuntzaren eskumena, beraien esku geldituko litzateke. Honekin ere, puntualizazio bat egin nahi dut, dezentralizazioa guk ez dugulako sistemaren desregularizazioarekin lotzen. Guk gure eredu edo gure sistemaren antolaketa ideal horretan, sistemak, administrazioak berak bermeak ziurtatu beharko dituela hori argi dugu, eta sistema dezentralizatu bat izateak non ikastetxen autonomia izango den oinarri, eta gainera udal eskumenaren baitan antolatuko diren, horrek ez du esan nahi, edo ez gaitu eraman behar ezinbestean sistemaren arautze batera nola baitez, desregularizazio hortara. Horretan, bai nahi dugu argipen hori egin, edo azpimarra horretan ere jarri. Dezentralizazioak ez duelako zertan desregularizazio hori ekarri behar. Eta esan dudan bezala, hezkuntza sistema publiko burujabe horrek udal titulartasun publiko hori udaletan izango balu epizentroa, horrek ez du esan nahi ere, eta honetan ere azpimarra egin nahi dugu, ez dugunik irudikatzen hezkuntza sail bat existituko ez denik, ez? Guk hezkuntza sail bat egon barko lukeela, noski hori aitortzen dugu, gure Euskal Estatuan hezkuntza ministeritza bat existituko litzake, eta berari
ardura eta funtzio konkretu batzuk egotziko genizkioke. Izan daitezkenak finantziazioaren kudeaketa, izan daitezkenak kurrikulumaren minimoaren kudeaketak, izan daitezkenak ebaluazioa eta diagnostikoak egitearen beharra, eta bestelako funtzio batzuk noski esleitzen dizkiogu hezkuntza ministeritza horri edo hezkuntza saila izango litzateken hori ere argitu nahiko genuke, ze udalen esku ezin da estatu batek kudeatu behar duen hezkuntzaren gainkarga guzti hori gelditu behar. Eta hemen bai aipu bezala aipatu nahiko nuke, Kubako ordezkari bat Euskal Herrian izan genuenean, berak aipatu zigun Kubako hezkuntza sistema zentralizatu, deszentralizatu bat dela. Eta nik uste dut hortik apur bat irudikatzen dugula guk proposamen honetan gure hezkuntza sistema, non egia da hezkuntza sailak bere eskumenak izango dituen, baina titulartasun publiko hori udalen gain geldituko litzateken. Eta azken finean aldarrikatzen duguna da, gainontzeko politika batzuetan ere aldarrikatzen dugun hori, ez? Iruditzen zaigulako hezkuntzan ere kilometro zero hezkuntza bultzatu behar dugula, iruditzen zaigulako gertukoen hezkuntza dela etorkizunean ikasleen eta komunitatearen bete beharrak hobeto asetuko dituen hezkuntza eredua, eta horretarako, esan dudan bestela, instituzionalizazio berri bat proposatzen dugu, non udalek funtsezko papel bat beteko duten hezkuntzan ere. Eta laburrean, eta Belenek aipatu dulen, agian eszenatoki honetan, adostasun gehien izan dezakegun eszenatokian kokatu gaitezkela, horregatik laburrean, hau litzateke apur bat, hirugarren eszenatoki horri, etorkizuneko Euskal Estatu hortan izango genuken hezkuntza ereduaren inguruan egiten dugun, zertzela da nagusitan behintzat, definizioa. Bale, nire txanda, arratsaldeon. Egia da, adostasun maila ondutuena dugula etorkizuneko irudi horretan, ez? Aurrekoan komentatzen genuen, aipatzen zirela lehen txostenean 13 puntu non ados gauden, gutxi gorabehera zemotako hezkuntza, deszentralizatua, feminista, euskalduna, hainbat gauza. Baina, bestaldetik ere pentsatzen dugu, ez dagoela horren beste presarik horren definizio zehatzetara iristeko. Vamos a ver. Helburu estrategikoa definitzea ezinbestekoa da, nora iritzi nahi dugun, zein hezkuntza sistema irudikatzen dugun Euskal Herri burujabe batean, une honetan urrunti xamar ikus daitekena, baina hainbat arlokin ados gaude, baina bestaldetik ez dugu ikusten horren zehaztasunetan sartu beharrik. Zergatik titularitatea udalen esku? Ulertzen duzue? Vamos a ver. Modu abstraktuan pentsatu aldugu, ez? Udalek zerikusirik eduki behar dutela eta badutela, hezkuntzarekin zerikusirik. Aurrek eta gazteek bizi diren tokian ikasi behar dutela, konbentzituta gaude. Ikasi behar dute tokiko administrazioarekin lotura zuzena dute orduan. Badaude esperientzia batzuk, tonutzi igual ezagutuko duzue, umeen kontseiluak antolatzen dituzte, udal jakin batzuetan, non parte hartzen duten, tokiko administrazioarekin gertuena da eta importantea da. Baina hori da gauza bat eta beste bat da hori, esatea titularitatea udalen eskuetara pasatu behar dela. Eta hori, une honetan ezinezkoa zaila da irudikatzea, une honetan juridikoki ezin da egin, eta ez genuke nahi hori oztopo bihurtzea publifikazio bidean aurrera egiteko. Ulertzen duzue, jartzen dugu baldintza bat, han etorkizunean une honetan bete ezin dena. Orduan, hainbat gauza argi dago, planifikatu behar direla edo ikusi behar direla ikuspegi globalago batekin. Hezkuntzan bertan, premia berezi batzuei emateko arreta baliabideak eta modu zonaldean planifikatu behar dira, batxilergoak non kokatu hori ere herri txikietan edo auzoetan ezin da bertan egin, eta, en fin, hor zuk ere nabardura sartu duzu, aipatuz, egitea da, hezkuntza saila bat behar dela, eta arauak egon behar dutela, eta arauak errespetatu. Finlandia dela eta gauzatxo batzuk esan nahi nituzke, ez olako zera borobilak, baina bai zalantzan jarri nahi nituzke gauzatxo batzuk. Finlandian badirudi
PISA-ren emaitzak gero eta kaskarragoak direla. Niretzat asko inporta, zeren eta PISA horretan ez dut fede handirik, baina askotan jarri dugu Finlandia eredu gisa PISA-n oso emaitza onak eman zituen, eta gero ez ditu horren onak ematen. Ez dakigu zergatik, ez? Horren ere, hor badago ere, hemen ere gertatzen da, baina badago ere neraben kulturan konturatu dira proba hoien emaitzak ez direla benetan notarako, ez dutela benetan notarako baliorik. Eta pentsatzen dugu garai baten hartzen zutela asko serioago une honetan baino. Bueno, hori izan daiteke elemento bat, edo beste bat izan daiteke, jo que se, baina komentatzen dute ere Finlandian zentralizazio prozesu bat ematen ari dela, ez dute datu gehiagorik. PISA-rekin jarraituz, begira badago ikerketa bat, I6 ebaluaziorako Euskal, EAEko institutuarena, ez du zer ikusirik PISA emaitzekin, baina horra aztertzen du premia bereziei ematen zaien arreta. Eta horra oso datu bitxia da. 2005 urtean, esaten dut, Europan zelan tratatzen da, eta zenbat premia berezi hartzen dira kontuan, eta zenbat ume, esaten dugu, edo zenbat aur dutela premia bereziak. Premia bereziak dituzten umeek ez dituzte PISA probak egiten. Bueno, pues, garai hartan ziren, EAen ziren ikasle guztien 2,5 edo, ez zituzten PISA probak egiten, aurre ikusita premia bereziak zituztela, eta ez zirela iritsiko gutxieneko mailetara. Finlandian garai hartan ziren 17,5. Claro, sistematik, probetatik ateratzen baldin badugu 2,5 edo kentzen baditugu 17,5, pues oso emaitza ezberdinak aterako ditugu. Hau ez dute esaten, desustatzeko guzti, kanpoko proba horiek ematen dituzten emaitzak, baina nola baita adierazteko horietan ere fede osoa ez dugula eduki behar. Municipalizaziora bueltatuko naz, badakite eskapatu naizela pixka bat. Bueno, hemen ere bertan izandako esperientzia batzuk baditugu eta esperientzia gazi gozoak izan direla esan dezakegu. Une honetan ezin diegu esleitu udalei hezkuntza edo titularitatea edo hezkuntza antolatzearen zama hori argi dago. Ez dakigu etorkizun batean, ere zenbat baliabide izango duten, zenbat baliabide eman altzaizkien, eta noraino bermatu alden guztiek izango dituztela gaitasun osoa hori kudeatzeko. Ezagutu dugu Nafarroan, zuek ez, gazteok ez, baina lehen hezkuntzan garai batean udalek aukeratzen zituzten irakasleak, eta haranon udalen koloreak markatzen zuen ere irakasleen kolorea. Eta hori oso arriskutsua da, eta hori dinot kontuan izateko, ez? 0-3, aurren 0-3 urte arteko zikloa. Nafarroan ere, 80ko hamarkadan, egon zen, hamarkadaren amaieran izan zen, egon zen udalen ekimen legegile bat, 30 udalek, baino gehiagok, aurkeztu zuten legebiltzarrean pasatzeko 0-3 zikloa bere gain izan beharrean pasatzeko hezkuntza sailara, modu egokian kudeatze zaten. Zer gertatzen da? Udalen eskuetan egonda, udal batzuk azpi kontratatzen dute edozein enpresa kaskarra, eta oso baldintza kaskarretan ematen da bai zerbitzua, baita lan baldintzak, eta beste udal asko sufritzen dute, bere gain hartu behar dutelako, kudeatu ezin duten arlo hori, ezta? Orduan, hori gure gertuko esperientziak dira. EAEko aurreskolak partzuergoan ere, sortu diren bezala udalen esku utzita, horrek sekulako utxuneak sortu zituen toki batzuetan, beste batzuetan igual gain eskaintza. Udaletatik ere gaur egun badituzte ahalmenak gauzak egiten ez dituztenak. Eskola kontseiluetan parte aktibo hartu dezakete, aisialdian, euskara bultzatzeko matrikulazio bulegoak edo, eta beraien parte hartzea eta beraien kemena oso eskasa da. Eskola kontseiluak legean, udal eskola kontseiluak legeak jasota ditu, Euskal Eskola Publikoaren legeak, eta esaten du udaletan egongo direla, eta nik gertutek ezagutzen ditudanak, oso eskasak dira. Urtean behin elkartu eta zertarako bez. Orduan,
uste dugu orduan, gai hauen inguruan gehiago hitz egin behar dela. Zeintzuk, deszentralizazioa eta titularitate publikoa udaletan kokatzea. Osea, bata zein bestea ezin ditugula sakralizatu behar dugu, pentsatzen dugu. Autonomia behar dugu bai, zertarako ikusi beharko ere, erabakiak hartzeko ahalmena bai, aber zein gauzetan, eta titularitatearen inguruan, uste dugu Bildu komunitatean, helburu estrategikoa hitz egiterakoan, titularitatea administrazio publiko baten esku egotea batzen gaituela. Titularitate publikoa etorkizun hartan. Hori ez da nahikoa, guk pentsatzen dugu baietz, eta are gutxiago ezin dugula baldintzatu hori udalen esku pasatzearekin. Ezin dela oztopo bat egin, bat izan, barkatu. Bale, ados. Nik uste dut, dokumentu guztian hirugarren estadio hontaz ez da hitz egiten. Osa, ez da garatzen, ez? Bakarrik egin du sartu aipamen bat. Hau da, ni ados nago, eta pixkat adostasunetan sakontzarren. Nik uste dut hori ere badela, eztabaida baten, ez? Ikustea zerk batzen gaituen eta zerk ez, baina askotan diferentzietan jartzen ditugu beti azentuak, eta nik uste dut importantea dela baita adostasunetan jartzea, ez? Ados nago, gaur ez daukagula premiarik hirugarren estadioen inguruko zehaztapen gehiagizkotan sartzeko. Ni ustez, badira, oso ondo jakin behar du bereizten zeintzu den gaurko eztabaidak, zeintzu den biharko edo etorkizuneko eztabaida. Nik uste dut honek laguntzen digula pixkat norabide bat irudikatzen, besterik gabe. Horraino esango nuke, ez? Eta nik, norabide hori irudikatzeko orduan hartzen ditu pixkat bi elementu, ez? Bat da, nik uste badagoela nahiko adostasun, esango nuke, ni behintzat pixkat hezkuntza panoramaren eztabaidan, bai, orain hezkuntza hitzarmenaren bueltan eman diren inbasaioetan, eta bai oroar, ez, egiten den pixkat eztabaidan, nik uste dut deszentralizazioaren planteamentuak erdigune bat hartu duela, ez? Osa, denok gutxi asko, batzuk prebentzio gehiagorekin, beste batzuk baino, baina nahiko ados gaudela, nolabait ikastetxen autonomia, eta lidergo pedagogikoa ikastetxen gan egon behar dela. Ikastetxek hartu behar dutela bere gain. Eta hortarako behar dutela, kudeaketarako autonomia, antolatzeko autonomia, eta bi, uste du nahiko adostasun dagoela planteatzerakoan, eskola komunitatea hezkuntza proiektuaren parte izan behar dela. Eta hezkuntza proiektu hori eraiki behar dela, eskola komunitatearekin batera, ez? Eta eskola komunitate hori gainera ez dela soilik eskola eta bere eskola orduetara mugatzen, baizik eta bilatu behar dela eskola eta kasuan herri, auzoen, txertaketa eta hortik hezkuntza formala eta ez formalen arteko loturak eta bar, ez? Orduan, nik uste dut hor badagoela adostasun bat. Irudikatzerako orduan, norantza jo behar dugun, gutxi asko denok ari garela planteatzen norabide hau. Deszentralizazio bat, ikoitzek esan duen bezala, ez dakarrena desregularizazio bat, deszentralizazio bat eskatzen duena are hezkuntza administrazio sendoago bat, ze benetan deszentralizazio hori eraginkorra izan dadin, eta ikastetxek autonomia hori garatu ahal izan dezaten, eta lidergo pedagogiko hori garatu ahal dadin, behar da, hezkuntza politika oso sendo bat. Eta behar da, baliabide asko, behar dira hezkuntza berrikuntzari dedikatutako tresnak, instrumentuak, egiturak, gauza pila bat behar da, baita kontrolerako mekanismoak, baita ebaluatzeko, sistema ebaluatzeko mekanismoak, baita mekanismo zuzentzaileak, eta bar, eta baita ere, ikastetxe horiek eta langileak ahalduntzeko, formatzeko, baliabideak, eta bar, ez? Nik uste dut hor badagoela gutxineko pixkat horako adostasun zabal bat. Eta gero beste pixkat euskarria, nire ustez plantatzerako orduan horako horizonte estrategikoa da, Europa iparraldeko hezkuntza sistemak gutxi asko eredutzat hartzen direnak oroar, eta gero bakoitza da mundu bat, eta ñabardura asko daude, hortan zalantzarik ez, baina badirela pixkat guretzat erreferentzia, zentzu hortan, zentzu hontan, pixkat hezkuntza sistema eta antolatzeko orduan, pixkat eredu hori dira, hemen kontua da, matiz handi bat egin behar dela, eta da, estatalizazioa, arkitektura instituzionala demagun Finlandian eta Euskal Herrian ez dauka antzekotasunik, baina zertan.
Bi nolait eskala daude, eskala estatala eta eskala municipala, eta ez dago tarteko eskalarik. Eskala municipal hortan kudeatzen da aurrekontu publikoan 170 pikua eta hemen 113. Eta gaina dauzkagu tarteko eskalak eta beste, ez? Orduan, ez da konparagarria udal bat Suedian edo Finlandian eta Euskal Herrian. Beraz, konparaketak ez dauka zentzurik, ez? Horregatik izaten dugu, hirugarren estadio hortara egun ematen iristeko estatu bat izan beharko garela, ez edozein estatu, instituzionalizazio berri bat pentsatu beharko genukela horra iristeko, eta beraz hor, debate oso bat eman beharko litzateke, zer den instituzionalizazio hori, nola antolatu, banaketa kompetentziala, eta horiek dira biharko eztabaidak, eta nik ez duela gaur egin behar. Finlandiari buruz egin duzun aipamenekin, egia da, eta gola bizia, eztabaida, Pisaren inguruko zerak, Portugalen ere, momentu baten eredutza jartzen zen, eta orain bizkatorre ere badago kuestionamentu bat, nik uste dut gauza badela, berrikuntza pedagogikoan eta frogatzen ari diren metodo eta horren inguruko metodoak, metodologiak eta planteamentuak eta beste bat dela, nik Finlandiatik bizkat erreskatatzen duan edo zera da, udalen beraien kompetentziak eta hezkuntza sisteman daukaten papera eta rola, eta beraz, deszentralizazio hori gauzatzeko nire ustez bada, planteamendu naturalena, ez? Hau da, deszentralizazioan alde egiten badu, eta autonomia eta gertutasunen alde, hezkuntza erregulatzeko edo hezkuntza politika egiteko kompetentziak ere eraman ditzagun ahalik eta gertuen, hezkuntza komunitateetatik eta eskoletatik. Eta nire ustez beste elementu oso potente bada, eta nik ere ustut referentzia dela guretzat, han irakasleek eta oroar hezkuntza langile daukaten prestigioa. Eta prestigio horren alde egiten diren politikak eta beste. Gero besteri da, saiatu diren esperientzia pedagogikoak, metodologiak eta beste zer eman duten da zerrez, baina nik hor bereiztuko nituzke bi esparru horiek. Orduan, nik uste dut hemen, ez dagokigula orain gehiago sakontzerik, diot gauden momentu hontan, baina bai balioan jarriko nuke, gero sartuko gara bigarren estadioan eta lehengoan, pixkat, igual, diferentzia edo nolabait iritzi ezberdinetan eta diskrepantzia sakonetan, hemen, irudikatu dezakegula helmuga bat nahikoa, pixkat, antzerako lekuan, titulartasun bat, publikoa, hezkuntza sistema deszentralizatu bat, eskola komunitatean parte hartzearekin, eta, besterik gabe, esaten duguna da, horrek logika baten arabera, eta gehiago zehaztu gabe, eraman gaitzakeela, esatera, titulartasun hori ere, gertuko instituzioen edo instituzio lokalen gain eror zitekeela, besterik gabe. Nik uste dut horraino heltzen dela pixkata hau. Nik laburrean Arantza minutu baten, bai aipatu nahi dut, Peiok esan duenaren hildotik, dokumentuaren berridazketan titulartasun publiko hori udalen esku edo udalen gain ustea aipatzen denean, etorkizuneko zera hortan, nik uste dut kontutan izan behar dugula, noski, desregularizazio baten ez jausteko zehatz-mehatz tasatuak egon barko dutela arauak nola baitez, eta horretan nik uste dut ere ez dagoela inongo zalantzarik, eta bat egiten dugula horren definizioan, baina bai iruditzen zait, hori idazterakoan edo bai hartu dela kontutan, egin ditugun lan saioetan, eta kuriosoa da, eta nik uste dut horrek ere irakaspen bat ematen digula, eta da ez horren beste entzun edo irakurri dugunaz gainontzeko sistema horietaz, baizik eta hezkuntzarekin inplikazioa duten gure zinegotziek eta gure udalek beraien hezkuntza proiektua garatzeko muga bat topatzen dutela, eta da kompetentziarik gauza askotan ez dutela. Eta baditugu esperientzia oso positiboak hainbat udaletan, non kompetentzia hori edo udalen gain ez dagoenez, ezin dutela garatu, benetan beharko luketen bezala beraien hezkuntza politika maila lokalean. Orduan, hori, iruditzen zait agian amesten dugun eredu dezentralizatu hori edo lokalago hori, gaurdanik ere kasu batzuetan eraikitzen joan gaitezkela eta muga
bai izaten da, edo eurak eztabaidetan eta solasaldietan botatakoa, bai izaten da eskumen gutxi dituztela momentu honetan, baina partekatzen dut ere ezin dela izan egungo errealitatea ez eraldatzeko oztopo bat bai alabai titulartasun municipal hori eskuratzen behar, baina nahi nuen aipatu badela gure zinegotziek askok hezkuntzan benetan ardura duten horiek aipatu diguten kontu bat jaso dena dokumentuan. Nahi duzun bezala, nik horiz daukadana da. Bueno, bai, aipatu duzu gure zinegotziak horrek ere badu bere ifrentzua, ez? Gure zinegotziak ez daudenean edo ez duten nahi genukeen indarra. Ez dut errepikatuko esan dudana, baina bai aipatu nahi nuke inguru hurbilak beti ez dela esparru honena segregazioaren aurka egiteko. Eta batzutan zaila da. Horren froga dugu alarde baztertzaileen 25 urtean irauteak. Hori gertatzea eremu zabalago batean oso zaila litzateke. Hori gertatu da oso toki konkretuan. Holako dinamikak ezke kontuan hartu behar dugu hezkuntzarekin lotuta dugula segregazio arazoa. Eta segregazioa oso arazo larria dela eta zaila dela horren kontra egitea, ondo ikusita dagola sektore handietan, eta beste batzuk nahiago dute beste aldera begiratzea. Eta orduan, igual zailagoa izan daiteke horren kontra egitea gertutik eremu orokorretik baino. Hor utzi nahi dut, hausnarketa bezala, ez? Berriro dio, deszentralizazioa eta udalen zeregina eta arlo askotan gainera, baita tokiko kurrikulumak garatzeko, zeregina handia dago tokiko administrazioetatik, baina pentsatzen dugu municipalizazioak berez ez dituela arazoak konpontzen. Hori da azpimarratu nahi genuena. Ez dakit bez. Oso txikia, Ni bat nator, Arantzak esandakoarekin, noski, baina baita ere aipatu nahi dut, adostasunerako puntu, zuk aipatu dituzun adostasunerako puntu horietan, hurbilketa handi bat ematen dela. Nik uste dut, momentu honetan, naiz eta ez da garatu behar puntu hori gehiago, ez da momentua, ni ere bat nator lasaiago egin dezakegu, eta egongo da denbora, hurbiltzen baldin bagara horrelako estenatoki batera, agian, postekoa izango litzateke. Esan nahi dut, nolabait, ez dagoela baldintzatuta gaur egun udalei baliabide gehiago ematearekin edo ahalmen gehiago saiatzea arautzarekin gaur egun ez dutena, zen naiz, hori, oso ondo esan duzue, batzutan nahi dute eta ezin dute, eta beste batzutan ahal dena ere ez dute egiten. Denetarik dago, zen gauza asko egin daitezke, naiz eta mugatua izan, ez dena egiten. Az gaitezke eskatzen, egin dezaketena, egin dezatela ez, eta bestea, borrokatu dezakegu, ni ados nago hori, nolabait, hurbilketa hori lokalera hurbiltzearena eskatzen du beste instituzionalizazio maila bat eta pauso batzuk ematera. Baina utzi dezagun osmuga, publikoa, titularitate publikoa administrazio baten esku egongo dela eta deszentralizazioa, autonomia, tal, eta ni Peiok lehen egin du laburpen bat hori bera sinatuko nuke. Oso ondo. Ondo izten dugu lehenengo blokea. Sartuko gera pixkat bigarrenean, 3. estadio horretatik hurbilago etorriko gera epertaineko helburuetara eta hain zuzen epertaineko helburu bezala aipatzen da Euskal Autonomia Erkidegoko trantsiziozko ibilbide hori, ez? Eta bertan gainera aipatzen da titularitate ezberdinen konfluentzia eta horri nolabait deitzen zaio hezkuntza sistema publiko bateratua, ez? Orduan, sartuko gera bigarren bloke honetan, agian debate gehiago, ez dakit. Hemen dago, ez? Gaur behintzat, adostasunetara iristeko zaila. Hori da, nik uste dut hemen dagoela diskrepantzia, ez? Nik uste dute gaurko saioaren, planteatu genuenean saio hau,
Ze, bueno, hemen hitz egin dezakegu segregazioari buruz neurri hartu behar diren, edo gero hitz egingo du baita Euskaren irakaskuntzaren ingura, baina nik uste dut hor, deno gaudela ados, ez? Jauzia eman behar da euskalduntzean, zein norabidetan badakigu, segregazioaren alde, segregazioaren kontra egin behar dugu, gure ingurunean saiatu diren politika aurreratuena gurera ekarri eta hor alik eta gutza handiena eman, eta, gutxo gara bera hor, deno gara, ez daukagu hemen, olako, kontua da, daukagula fondoko diskrepantzia bat, ez? Eta bai nik uste komeni dela ondo lokalizatzea diskrepantzia hori non dagoen eta zein den, ez? Nik esango nuke, labur esan da, diskrepantzia dela, estadio hontan, Zigunek planteatzen duela, posible dela sistema publiko bateratu bat eraikitzea, non titulartasun partekatua, titulartasuna zentzu zabalen ulertuta eraikitzen den, eta nolabait titulartasun ezberdinetatik datozen ikastetxe pribatuak eta eskola publikoak bat egiten duten sistema publiko bateratu baten, eta hortik egiten den pixkat iguarren estadioanzko norabide hori, ez? Eta bateratze hori, badoan, geroz eta trinkoago bihurtzen, eta horrek hartzen duen inkluso txertaketa legal bat edo konfigurazio legal bat. Izan daitekena bat edo beste, eta hortan ere, ari gara azterketa ezberdinak egiten, ez? Eta beste posizio batek, gero, Belenek eta Arantxak pixkate garatuko dutena, planteatzen du, hor behar dela publifikazio prozesu bat eman. Hau da, ez dela posible titulartasun ezberdinen artean bateratze prozesu bat egiterik, eta beraz, titulartasuna publikoa izan behar dela, administrazioaren esku egon behar dela, eta hortarako publifikazio prozesu bat eman behar dela, ez? Dela golpe bakarrean edo dela modu gradualen, ez? Eta hortik, publifikazio hori dela aurre baldintza edo, kasuan, hortik aurrera egiteko eta hirugarren estadioanzko bide hori egiteko. Nik uste dut hori dela diskrepantzia sakona, ez? Orduan, guk nola ikusten dugun hau, ez? Heltzeko sistema publiko bateratu batera, bide bat egin behar da. Eta, segurazki, lehen estadio bat pasatu behar da, gero hitz egingo duguna, ez? Egon zen kritika bat, ez da jarritu zenuten, bestalden zaudeten, baina Eusko Ikaskuntzaren sinposiumean, Gonzalo Larruzeak nik uste dut EH Bildu interpelatu zuela. Esan zuenean, ez da posible sistema publiko bateratu bat titulartasun ezberdinak batuz. Magnitude ezberdinak batu ezin daitezken bezala. Ez bada, esaten zuen, eta buruz ari naiz, ikastetxe pribatuek berain titulartasuna partekatzen ez badute, eta bi, sistema publiko administrazioak, sistema publikoak deszentralizazio prozesu eta eraldaketa prozesu bat egiten ez badu. Eta gainera esaten zuen. Eta gainera horrek ez dauka txertaketa legalik, beraz ezin da sistema bat eratu hortan, ez? Eta nik uste dut hor, interpelazio hori jasota, egin dugun pixkat ordenatze prozesu hortan, pixkat erantzun bat ematen saiatzen garela. Egia delako. Egia da ezin daitezkela magnitude ezberdinakola batu kolpe bakarrean eta horti sistema bat eratu. Hori ezin daiteke egin. Horregatik pasatu behar da prozesu batetik horra iristeko. Eta prozesu hortan, bai, ikastetxe partekatu, pribatu, partekatu behar dute titulartasunaren parte bat, eta administrazioak egin behar du transformazio prozesu bat, sistema deszentralizatzerantz, eta udalek hartu behar dituzte kompetentzia batzuk, hezkuntza prozesuan, eta abar. Hori egingo balitz, guk uste du posible litzatekela sistema publiko bateratu baten planteamendu hori. Eta horrek izan dezakela txertaketa legal bat. Eta aukerak bat baino gehiago izan daitezke. Orduan, hor ze konfiguratzen da, holako titulartasun partekatua deitu dezakegun hori. Hori zer da, titulartasunarekin zerikusia daukaten aspektu fundamentalak direla ardura partekatukoak. Ikastetxearen eta hezkuntza administrazioaren artean. Eta horrek, eskatzen du gobernantza eredu bat, eskatzen ditu mekanismo ezberdinak, eta eskatu dezake txertaketa legal bat hori modu arautuan eta erregulatuan egin ahal izateko. Orduan, esan dakoa, pasatu behar da, prozesu batetik horra iristeko. Ezigunen planteatzen duguna beraz da, estadio intermedio bat. Eta horra iristeko, gertatu behar dira, hainbat gauza. Kontua da, ia, norabide horretan antz egiteko aukerak baldin badaude gaur egun. Orduan, beraz, konfigurazio hortan, egon behar dira, joku arau argiak, eta
mekanismo argiak, eta bi, hor, egon behar dira mekanismo betearazle argiak. Hau da, ikastetxe horiek konpromiso argiak hartu beharko lituzkete balio publikoaren alde eta betearazi beharko liatezke. Eta hortarako egon behar dira mekanismo argiak eta egon behar da hortarako sistema arautu bat, ez? Hor planteatzen da lankidetza hitzarmenarena. Olako ikastetxe bakoitzak, ikastetxe komunitario ditzen dugun ikastetxe horrek, hezkuntza administrazioarekin sinatu dezake lankidetza hitzarmen bat, hitzarmen administratibo bat, eta formatu ezberdinak egon daitezke, aldiro berrizten dena. Eta hor ebaluatzen da, hartzen dituen konpromiso horiek betetzen diren ala ez. Edozein kasutan ikastetxe guztiak izan beharko liratezke eskubide eta betebeharrez berdinak eta parekideak, bai administrazioaren aurrean eta bai gizartearen aurrean, ez? Eta beraz, balio publikoa ez luke emango hainbeste ikastetxe horren eredu juridikoak, eredu juridiko hori pribatu edo publikoa den, baizik eta ikastetxe horrek komunitatearekiko hartzen dituen konpromisoek. Eta hezkuntza administrazioaren ardura litzateke konpromiso horiek betearaztea. Eta plantamendu hau ez da plantamendu bat esaten duena, desregulatzailea edo administrazioak bere gainetik kentzen ditu bere ardurak eta bagoaz plantamendu ez. Hor, olako plantamendu baten, hezkuntza administrazioak hartzen du rol gaur egun dauka, baina askoz rol importanteagoa. Ze hezkuntza administrazio hori gai izan behar da ikastetxe horietako bakoitzak dituen beharrei erantzuteko. Eta ikastetxe bakoitza egon beharko da katalogatuta, bere zaurgarritasun mailaren arabera. Eta izan beharko du hezkuntza proiektu bat. Eta administrazioa gai izan beharko da hezkuntza proiektu hori garatzeko baldintzak emateko ikastetxe horri. Eta gehiago behar dituenari, gehiago eman beharko dizkio, eta gutxiago behar dituenari, gutxiago. Eta horregatik izan gaitasuna jarraipen hori egiteko, ebaluatzeko ikastetxe bakoitzaren jarduna, eta bar. Orduan, sistema publikoa da, hezkuntza administrazioa rol importante badauka, deszentralizatua da, eta zera publikoa definitzen duena ez da inbeste ikastetxearen eredu juridikoa, baizik eta ikastetxe horrek komunitatearekiko ze konpromiso hartzen dituen. Hori da pixkat guk egiten dugun planteamentua. Baina onartuz, nahi bada, hori ez dela kolpe bakarrean eraikitzen. Horra iristeko prozesu transizio bat egin behar dela eta lehen estadio batetik pasatu behar dela. Eta beraz, magnitude ezberdinak ezin daitezke batu. Kontua da, magnitude horiek joan behar direla transformatzen, ibilbide bat egiten joan behar dela, eta titulartasun ezberdina daukaten ikastetxeak joan behar direla konfigurazio bakar baten txertatzen. Eta txertaketa hori izango dela graduala, eta momentu baten behar duela baita ere aterki legal bat erregulatzeko eta funtzionarazteko. Hori da pixkat planteamentua. Bueno, kendu behar dut. Bai, hasi aurretik trantsizio proposamenarekin eta nik uste dut zerikusia handia duen gai bat aipatzea ere importantea dela, eta nik behintzat mahai gainean ipini nahi nuke eta horrela baloratu izan dugu gure taldean ere bai, ez? Jende batek askotan, ez dakit jende asko, edo jende gutxik, baina askotan galdetzen digutena guri ere bai, bilkide edo EH Bilduk kide bezala, ez? Eta da, EH Bilduk zergatik ez du argi inoiz esaten hezkuntza publikoaren alde dagoela. Eta egia da, ze zaila den gure interbentzioetan, gure idazkietan EH Bilduren aldetik, hori entzutea edo irakurtzea. Eta horrek zerbait esan nahi du. Eta beste arlo batzuetan ordez, ez dugu inolako zalantzarik. Eta beti esaten dugu osasungintza, baina aipatu dezakegu ere beste pentsioak edo menpekotasuna edo beste gai asko daude, eta beti defendatzen ditugu horren publikotasuna. Eta salatzen dugu gainera privatizazio joerak momentu honetan, kapitalismo indarrean, merkantilizazioa, eta bar. Eta hezkuntzan aldiz,
ez dugu inoiz hain argi hitz egiten, ez? Eta egia da, hezkuntza publikoak ahuleziak baditu, nola ez? Eta hobetzeko bide luzea. Gauza guztiak bezala, baina osasungintzak ere bai, gaur egun dagoen pentsio sistema ez da ere EH Bildu nahiko lukeena, hemendekotasunean ere ez da, baina publikoa defendatzen dugu. Eta orduan iruditzen zait, denak daudela mugatuta hezkuntza barne, baina modu desberdinean jokatzen dela, ez? Eta momentu honetan, bai 2011ko krisiaren ondoren eta orain pandemiaren ondoren, modu batean edo bestean, zerbitzu publikoak oraindik gehiago aipatzen dira, gehiago dago kalean gaia, atxikimendu maila teorikoa behintzat handiagoa da, eta hor gaude, EH Bilduko pertsonak, ez? Eta ez diogu erantzten hezkuntzan bezala beti eskola publiko berria, bateratua, komunitarioa, burujabea, ez dakit. Jarraitu dezaket urtetan zehar gehitu diogun adjetiboa, ez? Eta hori jende askorentzat galdera egiten dute. Hori zergatik gertatzen da EH Bildun, ez? Eta gure taldean argi dugu lehen esan dugu bezala, gu bai defendatzen dugu eskola gaur egungo hezkuntza publikoa, bere gabeziekin, eta pentsatzen dugu eraldatu behar dela. Eta pentsatzen dugu jarraitu behar dela bidea egiten. Maila askotan, zuk lehen aipatu duzu pedagogia aldetik, autonomia aldetik gauza gehiago egiteko, euskalduntzean zalantzari gabe, herriko, udalekin, elkarlanean, beste gauza asko daude, ez? Baina uste dugu hori izan beharko litzatekeela ere, hori gure ikuspuntutik, EH Bilduk defendatu beharko lukeena, ez? Horregatik diot, ez? Eta gure ekarpenean, lehendabiziko txostena atera zenean eta ekarpena egin genuenean, aipatzen genuen, proposamen bat egiterakoan nolabait epe laburrera edo epe ertainera, hemen hitz egiten orain estadio desberdinak eta hori dena, ez? Ibilbide hori egiterakoan guretzat 3 eremu landu beharko liratekeela lehentasunez eta hasieratik, ez? Eta bada titularitate publikoko ikastetxeak, eskola publikoek dituzten arazoak diagnostiko zehatz bat egitea, eta horri aurre egiteko zer egin beharko genioken adostea, egitea, ibilbide bat hastea egiten horretan. Eta hori, gure ikuspuntutik, proposamenean, ez da horrela jasotzen. Diluituta gelditzen da, ezigune proiektu batean gero gehiago hitz egingo dudana, ez? Eta iruditzen zaigu, gaur egun funtzionatzen duten itunpeko sistema ere, hasieratik ezbaian jarri behar dugula. Gutxienez ezbaian jarri behar dugula. Sortzen dituen gaiak bai gainean ipini behar ditugula. Eta proposamenak badakit hasita gaudela egiten aspalditik gainera, baina oraindik indar gehiagorekin egin behar ditugula horren inguruan. Zer gertatzen da ituntze unibertsalarekin? Zer gertatzen da nola iritsi gara honaino? Zergatik administrazioak ez du eskua sartu lehenago, eta bar, ez? Eta nolabait bi multzo horiek osatzen duten hezkuntza sistema, zen hezkuntza sistema badugu, publikoa eta pribatua, ez? Ikusi behar du modu kritikoan egiten den azterketa hori, eta ikusi esparru bakoitzean zer ipini behar dugun abian. Batzuk epe motzera, eta beste batzuk epe ertainera. Baina zer, badakigu dena ezin dela aldatu egun batetik bestera. Guk ere ibilbide horri bat aurre ikusten dugu, baina iruditzen zaigu abia puntua hau izan behar dela. Zen, zuek planteatzen duzuen edo txostenean planteatzen den trantsizio proposamen hori, ez da zehazten alde batetik, ez da ere, trantsizio bigarren fasea, orain fasea banatu dituzue, ze epeetan planteatzen den egitea, epe bakoitzean ze helburu eta ze neurri hartu beharko lirateken gaur egun dauden gabeziak joateko gainditzen. Esan dut, gauzak ez dira egun batetik bestera egiten, baina iruditzen zaigu
hainbat gauza argitzeko gelditzen direla. Esan duzu zuek ere lehen, hori zehaztu beharko litzatekela gehiago, betebeharrak, kontrola, eta hori dena, ez? Baina trantsizio estadio honetan gero sartuko gara bestean, balio publikoena gero aipatuko dugu, baina nik esango nuke, esaten denean hezkuntza zerbitzu publikoa juridikoki gauzatzea, zuek propotatutako estadio honetan, trantsizioko zati honetan gutxi gora bera, titularitate partekatua, ez dakigula inork zer dan hori. Hori da, ariketa, bazakit, bai, paperean eta saiakera bat egiteko, ikerketan eta aurrera begira zer egin dezakegun ondo dago, baina ez dakigu zer den, eta gainera ez da lehen saiakera, zen gai hau maigainean egon da ere, aurretik, orain dela hamarkada batzuk, maigainean egon zen, eta ezen posible ikusi ere, ez juridikoki ere ez, eta ez da ere desiagarria ere ez, bere momentuan. Orduan ez dugu bat egiten horrekin, eta ez dugu bat egiten ezigune sare publikoa bihurtzea titularitate desberdineko ikastetxeekin. Esaten duzue bete behar batzuk ipini beharko liratekela, baina eske bete behar horiek bat daude jadanik. Eta ez dira bete, eta ez dira betetzen. Eta egun hauetan ere ikusten ari gara ez direla beteko. Zeren gobernuan dagoenak ez du inolako interesik hor mugak ipintzeko. Ez da bete, EAJak adierazi du noizbait borondate politikorik honi neurria hartzeko, mozteko, orain, eske Waldorf ere dugu subentzionatuta 100%, mesedez. Osea, eta horrela adibide gehiago ipini ditzakegu, ez? Orduan, guk uste dugu hori ez dela bidea. Itunak, eske ditugun itunak, ez du dena irakurriko, 3 puntu edo irakurriko ditut, eta erderaz topatu ditut. El concierto educativo obliga al titular del centro concertado a impartir gratuitamente las enseñanzas objetos del mismo. Punto. Toda práctica confesional en los centros tendrá carácter voluntario. Los centros concertados, Barkatu, deberán realizar la admisión de alumnos ajustándose al régimen establecido en cada momento para los públicos de la comunidad autónoma. La exclusión injustificada o discriminatoria se considera un incumplimiento de los acuerdos. El cobro de cualquier cantidad queda terminantemente prohibida, ni por actividades complementarias, ni de servicios, ni de nada. Las vacantes del profesorado se tienen que modu bat dago hori ere arautzeko, ez da bat bera betetzen. Eta ez da inolako neurririk hartu eta hartzen. Orduan, nola sinistuko dugu, pentsatuko dugu hori aurrerantzean gobernuan dagoenak, orain arte ez duenak egingo duela. Gu egongo bagina, igual, momentu hartan hasi beharko ginateke hitz egiten guk zer, baina gaur egun, osea, hemen arazoa dago horrelako proposamen batekin, gaur egungo egoera betikotzea. Edo behintzat hurrengo hamarkada askotarako betikotzea. Eta berriro ere, 80 ez dakit noizko akordioarekin, orain buruan ez dakit, hezkuntza, itunpeko hezkuntza indartuta ateratzea. Zen azken batean, nik esango nuke, zeinek eskatzen du hau sektorean? Badago eskakizuna gure sektorean horrelako gauza bat abian ipintzeko, buelta bat emateko, guk benetan oso gutxi entzun dugu. Sektore publikotik ez da iaia entzun horrelako ezer. Eta sektore pribatutik gehiena entzun dena, itunpeko ikastetxeetatik, Kristau Eskola eta, gehiena entzun dena da, finanziazio gehiago behar dutela doakoak izateko. Eta guk diogu ez, eske finanziazioa bat dute doakoak izateko gaur egun ere bai. Eta hori kontuak egitea besterik ez dago, jakiteko badutela. Zer nahi da orain horrelako prozesu batekin? Bueno, guk ikusten dugu
ez dela. Gero, ekimen pribatua egon daiteke edo ez. Batek itxi dezake, ireki dezake, titularitatea asko da. Ez da tontokeri bat, titularitateak ahalmen handiak ematen dizkie. Eta momentu batean, baina hala ere, titularitate publikoak beti dago derrigortuta hor egoten. Guztion betebeharrak eta guztion eskubideak hobeto esan da, bermatu behar dituelako. Horregatik eskatzen ditugu eskola txikiak, eskatzen ditugu, horrez dago. Eta guk iruditzen zaigu, hurrengo momentu honetan egiten den planteamenduarekin, ezigunean, egon daitekela, ia ikastetxe itunpeko guztiak. Ez baldin badaukate, zen badute berme bat eta esperientzi bat, inork ez die ezerkendu. Alderantziz, gehiago eta gehiago eman diete. Lehendabizi baimen administratiboak gelak irekitzeko eta hurrengo ikasturtean horiek finanziatzeko. Eta horrela gauden moduan, ez? Eta uste dut hau ere asanbladan edo ez dakit nun edo Gasteizko bileran esan nuela eta errepikatuko dut, ez? Horrelako gauza bat planteatzen denean, nik uste dut buruan dugula, gauza da eztabaida ideologikoa, pribatua da eta publikoa dena publikoa da, eta hor gaur egun dugun sistemak nolabait hori da bermatzen duena, osea, egotea pribatuan nahi baldin bada eta publikoa. Baina irudikatzen ditugu herri batzuk, herri txikiak ertainak, nik beti esan dut, nik hau Bilbon edo Gasteizen ezin dut imaginatu, errealitate horretan. Zer dugu Gasteizen, gehiago ezagutzen dudalako esango dut, Carmelitas Corazonistas, Sagrado Corazón, Marianistas, ze interes dute horiek horrelako prozesu bat egiteko? Zero. Geldituko dira ezigune proiektu horietatik kanpo? Ez. Hori ipintzen baldin bada momentu batean mai gainean nola geldituko dira? Eta guk hori ikusten dugu. Eta horrekin batera ikusten duguna da, benetan, bokazio publikoa baldin badago, benetan, ibilbide horri batean, ez bihar, agian, publifikazio bat irekita gelditu behar dela, baina ez bakarrik txostenean azaltzen den bezala arazoak dituzten ikastetxeentzako, Katalunian adibidez, Kataluniako eredua adibidez, uste dugu hori eta gehiago. Borondate publikoa edo balore publiko horiek, urrengo estadiorako edo ez dakit daudena, baina balore publiko horiek benetan sinisten dutenak, zeren ezin da bestela elkarlanik egon horrelako ezigune batean, bi titularitate desberdinen artean, zen ahalmenak eta egiteko moduak oso ezberdinak dira. Oso eta aukerak. Eta orain horrutziko dut, gero. Ez nago azerre, da esateko era. Nik uste dut daudela bi hanka pixkat eztabaida ardazte dutenak, ez? Bada, publikoa nola definitzen duen, ez? Zuek induzuen ekarpen hortan, ez? Pixkat garatzen duzu, publikoa da administrazioarena. Esaten da leku baten, bai? Hori, eta ez dakinuko iztegitan, eta hola esaten da, eta beste, ez? Hombre, gutxienik izan marko genuke ezkerrean publikotasuna ulertzeko tradizio ezberdina daudela. Eta nik entzun izan du Jose Azurmendi esaten, berak, estatuak bai, kontrolatu esparru estrategiko nagusia, baina alden gehiena utziko lukeela, ez? Herritarren eskutan, autoeraketaren ikuspegitik, berak, ez? Pentsamentu hortatik datorrez. Marta Janak irakurri dut, Gota Mendeko sozialismoari buruz esaten, que hay que descentralizar todo lo descentralizable, Venezuelan bere garaian planteatzen ez, Gota Mendeko sozialismoaren inguruko debateak, Silvia Federicik, aipatzen du komunitarismoaren inguna egiten dute bere gogoetak, eta daude eskerraren beste tradizio batzuk, estatalistagoak eta beste. Ni gutxienez, esango nuke, denokon hartu beharko genukela publikotasuna ulertzeko modu desberdina daudela. Eta ez dela bat eskerrekoa eta bestea neoliberala, baizik eta eskerretik ere publikotasuna nola definitu eta nola ardaztu, daudela tradizio ezberdinak eta gaur egun eztabaidagai dela munduko leku guztietan. Nola bermatzen den, administrazioak berak
permititzen duela balio publikoa nagusitu dadin. Eta hortarako nola herritarrak bihurtzen diren ariketa publikoaren parte. Eta ez dadin hortik gertatu planteamendu neoliberalak edo burokratizaziotik datozen ajeak eta beste eta beste. Hori da nik uste dut lehena. Eta bigarrena da. Eta pixka da interpelazioa, jode, osasun gintzarekin ez dugu esaten, osasun publikoa eta argi dago, ez? Baina nik uste dut, zerbitzu publiko guztiak ez diela berdina, gurea bezalako nazio ukatu eta zapaldu baten ikuspegitik, hezkuntzak gure herri eta nazio erreprodukzioan hezkuntzaren mekanismo hori eta osasun gintza ez dira bi zerbitzu publiko parekagarri, edo ez ditugula zertan parekatu. Osasun gintza, osasuna da, sistema publiko hori da, zerbitzu publiko oinarrizko bat, eta biztan da pandemian ikusi da, eta hori dauka balio publiko zentral bat, ongizatean eta beste, zalantzari gabe, ikuspegi demokratiko batetik, osasun gintza sistema publiko bat izatea da, funtsesko kontu bat, eta publikoa izan behar da. Baina, badakigu, lehen pixkate Finlandiako eztabaida ikusita, begira Osakidetzan OPEkin zer gertatzen den, begira ze privatizazio prozesu bultzatu den administrazio publikoak, begira administrazio publiko batek ze nola tratatu dezaken zerbitzu publiko bat eta zertara eraman dezakeen. Eta kasu honetan, titulartasuna publikoa da administrazioena, hau da, administrazioena da, eta begira zertan ze eztabaidan gauden momentu honetan. Baina, hezkuntzan funtseskoa da nazio baten erreprodukzio terminoetan. Eta hori munduko nazio-estatu guztiek, serioek, Espainiak ez, egiten du lege bat urteripein, ez delako estatu-nazio serio bat, baina estatu-nazio serioek ondo ulertzen dute, eta horretik estatu paktuak egite dituzte. Zein da gure arazoa? Gaela, estatu nazio bukatu bat, eta gure administrazioa da, administrazio subalterno bat. Daukagun administrazio autonomikoa da, administrazio subalterno bat, eta gainera dago rezentralizazio prozesu ikaragarri bat. Eta gainera hezkuntza eta hizkuntza daude estatuan dagoen erregresio prozesuaren ikusmiran. Ikusten ari gara inmersioarekin, eta ikusten ari gara hezkuntzan aldian nola esate duten, oye, esto dela, hay que recuperar la competencia porque esto se acabó un poco, no? Noizean min botatzen da, orduan. Hori zertan reflejatzen da? Reflejatzen da adibidez, administrazio ez dela gai izan, ekiditeko eskola publikoan erabiltzen diren testu liburuen 70% Madrilen ekoitzia ez izatea. Eta hor, prozesua gertatu da, gari baten gutxi gara, 70% zen, Madrilen ekoitzitako testu liburak 70% ziren, gaur egun 70% inguru da, eta hor, prozesuetan administrazio autonomiko hau ez da gai izan hori ekiditeko. Zergaitik, igual, ez delako hezkuntza politikarik egon, ez delako kriterik egon, ez delako lidergorik egon, baina ez da hori soilik, da, daukasun posizio subalterno horregaitik, menpeko administrazio basa delako, ez delako administrazio buru jabe bat, zune duzun hezkuntza politika egiteko, ez? Berdin gertatzen da hizkuntzarekin, gauza bada esatea deredua universalizatu dela, beste gauza bada esatea euskaren irakaskuntzan bide honean goazela. Zetatuek esatu dutena da, ura galtzen ari garela, botia, ura galtzen ari gara, eta asko. Eta gaur egun, euskara zerbitzua daude desmantelatuta. Gaur egun, administrazioak ez dauka gaitasuni motore lan egiteko euskara irakaskuntzan eman behar dien saltoak emateko. Eskolek garatu behar dituzten hizkuntza proiektuetan, metodologiak, baliabide pedagogikoak, didaktikoak eta abar planteatzeko ez dauka gaitasunik. Eta hori da, administrazio publiko batek bere gain hartu beharko lukeen zerbait. Zergaitik ez dauka gaitasunik? Ez delako beharrezko inbertsiorik egiten, ez dagoelako beharrezko hezkuntza politikarik, ez dagoelako beharrezko lidergorik, gu egongo baginake beste era batera ingo nuke zalantzari gabe, baina badago beste faktore struktural bat, daukagula administrazio subalterno bat, horregatik gara soberanistak, eta horregatik plantatzen dugu beste estatus politiko bat, ez? Hori daukaguna, eta hori baliatu behar da, gure hezkuntza sistema publikoa eraikitzeko, eta hortik abiatzen gara, hori hartzen dugu ardatz. Baina galdera da, gizarte ekimenetik dauden esperientzia potentenak, herri ikuspegitik garatu direnak, eta segurazki denborarekin lausotu direnak termino politikoetan. Beraien proiektu politikoa lausotu da, egonkortu delako, normalizatu delako, eta bar, egoera. Baina gizarte ekimenetik dagoen herri gaitasun hori, ez genuke ere baliatu behar, eta ez genuke hor elkarlan dinamika bat eraiki behar. Beste terreno batera joan da, euskalduntzari dagokionez, gu permititu dezakegu adiez AEK bezalako erakunde bat publifikatzea? Permititu dezake herri honek
hori euskalduntze prozesua dagoen egoran egonda perspektibak izan da direnak eta gaiak termino politikoetan, nazio ikuspegitik, nazio erreproduzioaren ikuspegitik daukan zentralitatea ikusita. Nik uste dut ez. Nik uste dut planteatu beharko genukela elkarlan dinamika bat, eta administrazio hau jarri beharko genukela euskalduntzearen norabidean puntan, eta hor gu gobernuan egotea funtsezkoa da, eta hor politika potenteak egitea funtsezko izango da, eta bar, baina gizarte ekimen komunitarioaren, gizarte indar antolatu horren presentzia ezinbestekoa zaigula. Eta are, elkarlana eta bi tradizioen honenaren arteko transfusioak eta zerak ezinbestekoa zaizkigula. Hori da pixka gure filosofia. Hori da, eramaten gaitunak esatera, bueno, ados, aukera bat izan daiteke, goazen, eskola guztiak, pribatu guztiak publifikatzera, eta hortik abiatuko dugu gure hezkuntza sistemaren transizio prozesu hori, eta zilegia da, eta plantamentu logikoa da, eta ulergarria da, eta konsistentea da, ez? Guk plantatzen dugun, pixkat ezigune plantatzen duen eskema hau, ez dut esango badagoenik modelu argi bat eta eskema bat edo ABCD bat jarraitu daitekeena eta ez egia da, bagoaz terreno inexploratu batera, bagoaz berrikuntza beharko den esparru batera, bagoaz gauzak asmatu beharko diren leku batera, baina ez nuke esango abstrakzio ariketa batenik. Hau da, nik uste nahiko gauza tangiblea dela ikastetxe batek sinatzea hitzarmen administratibo bat hezkuntza administrazioarekin, hezkuntza administrazioa jartzea mahai gainean ze konpromiso bete behar dituen, eta bete araztea. Eta ikastetxe, konpromisoak betetzen ez dituen ikastetxea penalizatzea. Eta sistematik espulsatzea, baldin eta konpromisoak betetzen ez badira. Tartean segregazioarekin eta beste kontu batzuekin, ez? Orduan, zer gertatzen da egungo kontzertatuekin? Olako eskema baten egungo kontzertatuekin zer gertatzen da? Betearaziko balira, karo, eski betearazten ez badira, ez? Orduan, bai, honek eman dezake, kontzertatuek finantziazioa gehitu eta beste zertarako ez? Noski. Baina, balego herri hitzarmen argi bat eta hezkuntza politika argi bat eta lege argi bat norabide hau egingo lukena, nik esango nuke korazonistaz, aipatu dituzun beste kontzertatuik askoz egoera deserosoan legozkela. Ze, egun, 70%, finantziazio publikoa jasotzen dute, gero, kuota kobratzen dituzte, ez dute konturik ematen, ez dute balio publikoen, konpromiso publikorik hartzen, inork ez die betearazten, eta hor daude. Halako eskema baten guztiz menpeko liateke finantziazio publikoarekiko. Eta orduan, administrazio publikoa dauka gaitasun gehiago, kontzertatu horiek, eskola titulatasun pribatu daukaten ikastetxe horiek, juridikoki pribatua direnak, balio publikoarekiko lotzeko. Orduan, nik esango nuke, eta batzuk ezagututa, askoz eskema finantziero deserosoagoan leudekela halago kontestu baten. Orduan, zer da partekatzea titulartasuna da, finantzazioari dagokionez, eskola eskaintzaren planifikazioari dagokionez, langileen sarbidari dagokionez, eta inkluso jabetzari dagokionez ere, eraikinen eta ondasunen jabetzari dagokionez, eskema partekatu batera joatea. Eta hori arautzeko eta erregulatzeko mekanismo zehatzak jartzea. Eta hori bada, berrikuntza jauzi bat, eta da, egun existitzen ez den zerbait sortzea. Baina, bueno, horretarako gaude, ez? Nahi du gauza desberdina sortzeko, ez? Eta bada, nolabait, egungo, pixkat, eredu estandarretatik, eta zehazki, pixkat, orain arte ezagutu ditugun hezkuntza ereduetatik beste zerbait sortzea. Egungoa da, eskema zentralizatu bat, eskema, pixkat, goitiberako bat, non hezkuntza administrazioa markatzen du, esate dizu, hau dira zure aukerak, hau dira instrumentuak, sistemaenak, eta bar, eta planteamentu ontangoaz, beste planteamentu batera. Non, hezkuntza administrazioak hartze dituen kompetentzia batzuk, baina lankidetza zera bat, eskema bat eraikitzen ikastetxe horien eta administrazioen artean, eta partekatzen den titulartasunari dagozkien aspektu fundamental. Bukatzeko, bai, zerbait berria sortzea da. Nik esango nuke, pixkat, gure euskal hezkuntzaren eta gure publikotasun ereduaren
sortzen norabidean bidea egitea dela. Hartuta tradizio bakoitzaren onena, eta ikusiz, nola joan gaitezkeen elkarlan dinamikak eraikitzen. Beti ere, betearaziz, eta betetzen ez diren kasuetan hartu behar diren konpromisoak zera publikoarekiko, horiek penalizatuz. Azkarren, labur. Minutu baten espres, nik gehitu nahiko nuke, aipatu delako, ez da? Beharko genituzken kontuen artean, ze izango litzatekeen beharko genuken hori, eta adibidez, planteatu duzue egin ez den eskola publikoaren diagnostiko bat beharko genukela jakiteko ze egoeratan dagoen benetan eskola publikoa, eta nik uste dut guk horretan bat egiten dugula. Gainera, sistema bateratu honek duen beste kualitatetako bada, sistema bateratu hortan parte hartzen duten ikastetxe guztiek, parte hartzen dutela tokiko ekosistema kolaboratiboak deitu diegun maila lokaleko gune horietan, ezta? Eta bertan, nik uste dut badagola gaur egun existitzen ez den kontu importante bat, eta da, ikastetxe horiek konpromiso bat hartzen dutela komunitatearekin. Gaur egun aipatu dituzue, eta guk ere hainbat esparrutan salaketa hori ere egin dugu, araudiak markatzen du doakotasuna, ez da betetzen. Araudiak markatzen du, zehatz-mehatz, kontzertuak jasotzeko zer egin bar den, ez da betetzen. Eta bar, guk hori zalantzetan ez dugu jartzen. Baina arauak markatzen badu ere, inoiz ez da akordio baten ondorioz etorri araudi hori. Eta guk uste dugu sistema bateratu hortan parte hartzeko premisa batetik abiatu behar garela, eta da, borondatea erakutsi beharko luketela ikastetxe horiek elkarren artean bateratasun hortatik elkarrekin lan egiteko edo jarduteko. Eta orduan, nik uste dut honek mesede egingo liokela gaur egun desabantailan dagoen eskola publiko horri. Alegia, egin barko litzatekelako, Belen zuk aipatu duzun bezala, eskola publikoaren tokian tokiko diagnostiko zehatza, eta honek eskatzen duen konpromiso bada jakinda, zoritxarrez jakinda, rekurso ekonomikoak finitoak direla, zertan inbertitzen den, banaketa hori egin barko litzateke gutxien duenari gehiago emanez. Eta seguramente, hau garatu eta lehengo urteetan gutxien duen horrek jasoko du gehiago, eta agerikoa da eskola publikoa izango dela gehiago jasoko duena, gutxiago duelako gaur egun, eta nolabait esatearen azpiegitu eretan gabezia gehiago duelako, behar gehiago dituelako, behar bereziak dituzten ikasleak berak jasotzen dituelako hein handi batean, eta abar. Eta eginda beste interpelazio bat egin zaigu, aipatuz, orokorrean bota da, ituntzearena, eta nik hori ez dago blokeetan zehaztua, baina nik uste dut konpromeso horiek sistema bateratu horrek ere bukatuko lukeela eta bukatu behar duela ituntzen egungo politikarekin. Egungo ituntze politika, eta horrekin uste dut bat egiten dugula, txeke zuri bat banatzen du, gaur egun edozer ituntzen da, eta nik uste dut sistema bateratu honek ere akotatu nahi duela hori, alegia, ezin da edozer gauza diruz lagundu, ezin da edozer gauza kontzertatu, eta bakarrik kontzertatuko lirateke beste sistema baten bitartez, konpromiso sozialak eta aipatu ditugun eskubide guzti horiek betetzen dituzten ikastetxeak. Eta horregatik nik uste dut puntu horretan bat egiten dugula kontzertazio unibertsal horrekin bukatu beharrekin hori apunte bezala. Hasiko naiz, ziko zara. Hasiko naiz, edo hasiko zara. Bueno, a ver, igual hasiko naiz, bukaeratik, ikoitzek esan du hori ez, esplikatu du berak proposamenean nola dagoen, nola ikusten den ez, hori dena eta ze eskola publikoak jasoko lukeela gehiago gutxiago duelako gaur egun, baita ere hitzarmen bat egon beharko litzatekela, ez bakarrik administrazioarekin, itunpeko, hori amaituko zela poliki-poliki, baina komunitatearekin. Nik benetan nahiak dira, eta nahi horiek zilegiak dira, baina eta musika batzutan ematen du polita ere bai, ez? Baina benetan gaurko errealitateri eta epe erdira aurrean dugunari gure ikuspuntutik, zintzoki, ez dira errealak eta ez dira egingarriak. Eta arrisku handi bat dago tartean.
lehen esan dut, eta da, gaur egun dagoena betikotzea publikaren kalterako. Orduan, guk uste dugu publikoa ipini behar dela, gaurdanik eta ibilbide horri batean, erdigunean, eta lehenetsi behar dela, gaur egungo publikoa. Eta mimatu eta dituen gabeziei aurre egiteko indar guztiak ipini behar direla. Peiok aipatu duzu, Peio, publikotasuna ulertzeko modu desberdinak daudela, tradizio desberdinak daudela, eta bai, tradizio desberdinak daude, baina ez da ipintzen auzian titularitate edo publikotasunaren edo administrazio papera hainbat zerbitzuak bermatzerakoan. Eztabaidatzen da, noraino egon behar den eredu bat, adibidez, frantsesak dutena oso zentralista dena zentralizatuta, edo hobe den poliki-poliki deszentralizatzea. Eta lokalera joatea, edo hemen ditugu beste esparru batzuk ere bai, esan nahi dut, daude ere foru aldundiak, ez dakit, esan nahi dut, eta hori ere defendatzen dugu. Orduan, hori bai, baina ez oinarrian dagoen eztabaida hemen. Nik uste dut bi gauza desberdinak nahasten direla, ez? Guk ez dugu planteatzen dena egon behar dela administrazioaren esku eta dena erabaki behar duela administrazioak, kasu honetan hezkuntza sailak, ez? Guk beti defendatu dugu hezkuntza sailak konpartitu behar dituela erabakiak, eztabaidak eta baliabideak eta aukerak eragileekin, ikastetxeekin, zuzendaritza taldeekin eta proiektu batzuk aurrera eramateko ikastetxe konkretu batzuetan beti ipini behar dela ados ikastetxe horrekin eta bar, guk ez dugu pentsatzen administrazioa izan behar dela jaunta jabe eta dena erabakitzen alderantziz. Eta zerbitzu publiko guztiak, ari naiz pixka bat erantzuten, ikusteko nun euki ditzazkegun, ez dakit, ikuspuntu desberdinak ere bai, ez? Zerbitzu publiko guztiak ez dira berdinak bai, eta hezkuntza funtsezkoa da gure nazio gutxitua, menpekoa, eraikuntza horretan, ez? Bai, funtsezkoa da zalantzarik gabe, baina aurre egiteko guzti horri, zergatik ezin da egin publikotik? Zergatik da kontraesan bat, nazio gutxitu bat izatea, menpekoa izatea, egotea mundu honetan horrelako gauzatxo bat hor, gainera izugarrizko menpekotasunarekin, Frantzia, Madril eta... Baina bide hori zergatik ezin da egin, ezken nik hori da ez dudan ulertzen, zergatik mugak ditugulako, testu liburuena da adibide bat, ikastetxe asko daude testu liburuak ere ez dituztenak erabiltzen, eta ikastetxe publiko asko daude ere ikaselkarko testu liburuak eta materialak erabiltzen dituztenak. Zer gertatzen da, hemen gure jaurlaritza inoiz ez da izan kapaz horrelako planteamendu bat egiteko ere material gintzan, eta guk hori kritikatu dugu eta kritikatzen dugu. Eta eskerrak, eta hor nik dio behintzat eskerrak, ikaselkarreko proiektuak eta barra egon direla. Gobernuak utzi duelako funtzio hori bete gabe, besteak beste. Eta hor nik uste dut ez dagoela inolako. Karo, gero esaten du, gizarte ekimeneko eskolak edo ikastetxeak eta barraz. Orain dugun problema da, hemen gizarte ekimena denak direla gizarte ekimena. Eta nik asko sentitzen dut, ez. Denak ez dira gizarte ekimena, baina zu joaten zara, lasaile eta berdintzai zer, eta denak dira gizarte ekimeneko ikastetxeak. Eta hori horrela ez da, horre desberdintasun asko daude. Eta tartean ikastolak ditugu. Ni ikastola batekoa naiz, ikastola publifikatu batekoa, baina ibilbidea eta noski hori dena kontutan hartu behar dela horrelako proiektu bat aurrera eramateko eta balio publikoak mahai gainean ipintzeko, baina modu desberdinak egon daitezke hori egiteko. Eta guk bai ikusten dugu, benetan balio publikoak lehen mailan ipintzeko, publifikazio bidea irekita egon behar dela. Denentzat, zu diozu, mundu guztia, ez. Denentzat ez zen, ekimen pribatua jarraituko du. Gizarte honetan jarraituko du. Baina nahi dutenak, eta benetan balio publikoak dituztenak, ate hori irekita izan behar dute. Eta elkarrekin zergatik ez garatu esaten ari garen guztia.
Ezin da, bai, guk uste dugu baietz, eta uste dugu guk autu hori nahiko genuke Bilduk ere egitea. Eta hori da, badakit, hori ez dagoela zirriborroan, baina guk hori defendatzen dugu, ez? Eta hori eztabaidatu nahi dugu ere, gaur hemen, eta Bildun urrengo hilabeteetan ere bai, ez? Esaten duzue hitzarmen bat sinatu behar duela, bete beharrekin, eta bestela kanpora, eta zakizat, baina eske gaur ere itunak hitzarmenak dira. Eta bete beharrak hor daude. Baina ez dago borondate politikorik. Eta EAJ gobernuan jarraitzen baldin badu, ez da egongo borondate politikorik, edo ikusten duzue hor borondate politikoa. Desde logo praktikan, gaur egun ez. Gure ikuspuntutik. Orduan, zer proposatzen ari gara, ez dakit, horre arrisko asko ditu proposamen horrek, eta maila lokalera eramatea guk hor ados gaude, uste dut gu lehen esan dut ere. Gauza asko egin behar direla eta egin daitezkela, eta aukera ireki behar ditugula beste batzuk ere egiteko maila lokaletik. Eta hor, elkarlana egon daiteke baita ere beste ikastetxe batzuekin, kanpoko ekintzak, aisialdia, euskara bultzatzeko herriko gauzak, zergatik ez, baina hori beste gauza bat da. Hori ez da ezigune, gure ikuspuntutik. Eta guretzat, eta amaituko dut, igual bestela, bai, ez dugu aipatu, ez dugulako aukera izan, irakasleen egoera adibidez. Txostenean, irakasle eta hitz egiten denean, eta langile eta hitz egiten denean, gehien bat hitz egiten da, gaur egun publikoan dauden gabeziak, sarbidea, egonkortasun eza, eta hori errealitate bat da, aurre egin behar zaiona, eta horretan ere berandu gabiltza. Baina, zer gertatzen da pribatuan eta itupekoetan? Zenbat aldiz entzun dugu hor ere? Eskola ikastetxe honetan, sartzen den jendea titularren kolorekoa da. Hori jarraitzen dugu entzuten, denok. Leku batzutan gehiago, beste leku batzuetan gutxiago. Eta hori ere araututa dago, itunetan. Eta ez da baitetzen orduan. Esan nahi dut, guzti hori ezin dela paragrafo batean esan da ez, hemendik aurrera ez da gertatuko, ez da hori. Eta zuk esaten duzu, bide berri bat, baina bide berri batek, berbe batzuk izan behar ditu, nahi batzuk egon behar dira. Orduan, guk ez dugu gure ekarpenean esaten genuen, ez dugu ezigune planteatzen den bezala ulertzen, iruditzen zaigu beste proposamen bat egin beharko litzatekela, hori bertan bera gelditu beharko litzatekela, eta hobe dugula berriro joatea aurrekora, ikoitzak esan duena, guazen ikustea sektore bakoitzean, sare bakoitzean, ze egoera dagoen, ze behar dagoen, eta datorrena, ume gutxiago, jaiotze tasa beruntz, eta horrere kontuz, pribatuak, eta EAJak ere esango nuke, badu interesa, hainbat gauza momentu honetan ez dakiz zer egiteko, zen badaki arazo larria datorrela. Eta usten dut hori urrengorako. Bale. Azkeneko zati hau bukaerara iristen ari gera, baina azken zati hau pixkatarinago egiten dugun. Naiz eta gauza asko gelditu diren hitz egiteko, baina, bai, hori da, hemen ez da ezer bukatzen. Orain azkeneko zati honetan, pixkat begiratuko dioguna da, egungo errealitateari, proposamenean aipatzen da Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren ideia, baina, finean, galdera da, gaur egungo errealitatetik abiatuta, urrengo urratsak zein izan beharko luken, orduan hori, alik eta harinen. Justu, lehengo estadio honek, lotzen da pixkat bigarren estadioko eztabaideekin. Baina, egon daiteke norbait, hemen lehen estadioari dagokionez egiten duen plantamentuarekin ados, baina bigarren estadioari begira plantatzen duena publifikazioa. Eta hori, entzun izan dugu. Bildutik kanpoko personek egin duten plantamentua da, gutxi asko guk hemen plantatzen duguna. Euskal Hezkuntza Zerbitzuarena, zerbitzu publikoa ditzen dugu, ikastetxoek finantzazio publikoa jasotzen dute, beraz, zerbitzu hori publikoa da, zentzu hortan, mintzat. Baina gero planteatu duena, horrek ekarri beharko lukeela, 10 urteko, 15 urteko perspektiban, publifikazio prozesu progresibo bat, ez? Orduan, lehen estadia eta bigarren ezberdina dira, baina badaude konexioak, ez?
pixka plantamentua badelako konvergentziarena, konfluentziarena, edo elkarlan esparru edo espazio hori eraikitzearena ezberdinen artean eta titulartasun ezberdinen artean, ez? Nik lehengotan izango nuke, kontzertatu buruz hitz egiten duguna beti ataratzen da lasai eta beste, baina baita ere, nik uste dut jarri behar dugula mahai gainean, badagoela beste kontzertatu bat, oso segregatua eta halako egoeran, eta jasotzen ari dena kanpoko jatorriko ikasle asko eta ez dauzkana behar dituen baliabiderik egoera horri aurre egiteko. Ze hori ere badago. Nik uste dut aniztasun guzti hori jarri behar dela mahai gainean. Nik, bizkat, planteamendu hau egiterako orduan, kontua ez da borondate ikusten dugun ala ez, edo PNV-rekin fidatzen garen ala ez. Kontua da, planteamendu hau egiteko orduan, eta orain sartuko nahi izaten zein den planteamendu, uste dugun indar korrelazio hori badagoela hezkuntza komunitatean, eta uste badugu gai garela jartzeko, sortzeko, egiteko hezkuntza hitzarmen bat herri honetan, jarriko dituenak oinarri sendoak, bide bat hasi eta berme horiek borrokatzeko. Bermerik ez dago, bermea gu gara izatekotan. Baina orduan galdera askotan egiten duena da. Baina deskribatu duzun egora honetan, ze kontzertatuek egiten duen guzti hori guztia. Eta bar, gauzak okerrago joan daitezke, baina onartu beharko duguna da, ez dela desio dugun egoera bat, daukagun hau. Ematen du, gutxi gara, daukagun egoera bat, non dagoen ekitate falta handi bat, dagoen segregazioa dauden, desorekan larriak, eta guk askotan esan duguna, egon gaitezke kolapso baten atarian faktore demografikoa tartean sartuta, ez? Orduan, daukagu panorama beltz bat, eskatzen dutena salto kualitatibo bat. Salto kualitatibo bat herri bezala. Gure hipotesia da, gai izango bagina, guztiok, herri gisa, eta hori izan nahi du, hezkuntza eragileak, eta dauzkagu sindikatua, dauzkagu eragileak, dauzkagu guraso elkartea, daukagu jendea konprometitua bizkat hezkuntzaren zeaekin, eta gero daukagu indar korrelazio politiko bat. Ez dena berdina hemen eta Valladolizen, eta beraz nik, zentzu hortan ere, esango nuke, egin behar ditugun planteamentua, egin behar ditugula bizkat, hemen dauzkagun baldintzen arabera, ez? Bermea izatekotan gu gara. Baina bai uste dudana da, zer galtzeko gutxi daukagula. Gero trampak egon daitezke, bai, gaur egun daudenak, baino gehiago ez dakit egon daitezken. Baina bai uste dut, daukagun indar korrelazioarekin, gai izan gaitezkeela berme horiek borrokatzeko. Eta berme horiek sortzeko. Eta egoera berri bat ekartzeko. Non eskola publikoa, egungo eskola publikoa, irabazle atera behar den. Eta orduan, plantamentua da, Euskal Hezkuntza zerbitzu hori osatuko lukete, titulartasun ezberdinetako ikastetxeek. Eta bagoaz, berriro, elkarlan esparru batean. Non, titulartasuna importantzia dauka, baina erdigunean jartzen den balio publikoa zer den. Eta balio publikoa zer den, esparru publikoak definitu behar da. Esparru administrazioak eta nolait, alderdi politikoek, parlamentuak eta nolait, herri ordezkaritzak definitu behar du instituzio publikoetan. Zer da balio publikoa? Zer da ikastetxe batek bete behar duena bai ala bai finantziazio publikoa jasotzeko? Eta esaten da, hori lehendik ere gauza batzuk definitua zuten eta legeetan jasota zeuden. Bai ala da. Baina, uste badagoela elementu bat. Eta da, 93an, eskola publikoa legearekin, lege horrek erregulatu zuen beraz amaiena, sistemaren zati bat beste bat kanpo gelditu zen, eta egon zen eztabaida hortan, eta ez da orain kontua esatea, nork egin zuen ondo, zein izan arrazoia, ordutik era ona egin den ibilbidean, bakoitzak zer eman duen eta zer ez. Hori, ez dagokigula guri, eta gainera, eztabaida horrek ez digula gauza hondirik aportatzen, ze euskal hezkuntza eraiki da esparru ezberdinetatik. Eta nik ezagutu dut eskola publikoko errealitatea, nire familiatik eta bar, eta badakiz zelan egin den, eta beste batzuk egin dute beste esparru batzutatik, garai hartan posizio ezberdinak hartu zituztenak, ez? Beraz, eraiki da desberdinon artean eta eraiki da leku askotatik, baina egia da garai hartan. Ez zela eraiki elkarlan esparru bat. Eta hortik atera zirela posizioak edo plantamentuak ulertu zirena bergaian modu antagonikoan. Eta guk bai uste dugu horrek gure herri gaitasunak askatzeko tope bat ekarri duela. Eta beraz, hemen salto kualitatiboa litzateke,
planteatzea dauzkagun erronken aurrean, dauzkagun zailtasunen aurrean, eta zailtasuna dira segregazioa, demografia da euskaren irakaskuntza, eta horren erronkak garai hontan, garai digitalean, gizarte aniztasun honekin eta bar, eta bar. Dauzkagun erronka hauekin posible da tradizio desberdina bakoitza daukan honena jartzen mai gainean, eta beti ere, joku arau argiekin, eta bi, sistemak dauzkan desoreka eta ekitate faltak zuzentzeko neurri betearazlekin. Hori da jauzia. Eta hori gertatuko balitz, hori jauzi kualitatibo balitzateke, nire ustez. Hau da, litzateke jauzi historiko bat, Euskal Hezkuntzaren eraikuntza prozesuan gutxienez Euskal Herriaren zati hontan, ez? Orduan, horretarako jarri behar dira mekanismo betearazleak, bukatzen dutenak kontzertazio unibertsalarekin, ados gaude. Osea, honek ezin du horrela jarraitu. Finantziazio publikoa jasotzen duten ikastetxeek bete behar dituzte konpromiso argiak. Eta egon behar dian mekanismo betearazleak. Eta konpromiso publiko solemne bat hartu beharko nuke hezkuntza eragile guztiok, alderdi politiko guztiok, hori betearaziko dugunaren inguruan. Eta hori gabe, uste dut, elegokela behar besteko bermenik, ez? Eta gero behar dira jauzi berdintzaile batzuk ja argiak. Ekarriko digutenak, benetan, egoera berri bat, zentzortan. Bat, doakotasun erreala. Sin duda, doakotasun erreala. Finantziazio publikoa jasotzen baduzu, ezin dituzu kuota kobratu. Eta hor ezin daiteke tramparik egon. Bi, segregazioaren kontrako estrategia argi bat. Eta efikaza, eta betearazlea. Argi izanik, segregazioaren gaia oso konplejoa dela. Ez duela eskolak sortzen, eskolatik haratago doala. Eta ez dagoela plantamentu magikorik. Proposamen aurreratuen frogatu dien lekuetan ere, horrek albokaltea sortu dituela, eta honen kudeaketa konplejoa dela. Guk uste dugu, kontzertatuen publifikazioak ez lukeela segregazioen arazoa konponduko. Eskola segregatua jarraituko lituzketela egoten, eskola publikoen artean ere bai. Gaur egun gertatzen dena, besteak beste. Behar da, horren inguruan plantamentu argi bat, behar da, itun bat, eta behar da planifikazio estrategiko bat betearazlea, zalantzari gabe. Eta gero, hor sartu dugun beste elementu bada, 0-2 etapa. Gaur egun, faktore demografikoagatik oso ikasle gutxi dago, eta hori da, faktore kompetentziarako erabiltzen den faktore bat. 0-2 etapa hori, nolabait, eraman behar da terreno neutral batera, eta hor, aurreskola patzuak hartu beharko luke, horren eskaintza universalizatu beharko luke. Horrek liratezke jauzi berdintzaileak, eta nolabait, mekanismo betearazle batzuk egon beharko liratezke, joku arau argiak egoteko. Elkarlan esparru hortan. Ez badaude mekanismo horiek, orduan ez da elkarlan esparru bat. Bihurtu daiteke, kompetentziarako esparru bortitzago bat, ez? Uste dugu hortarako gaitasuna egon daitekela. Gero, elkarlan esparru honek balio beharko luke sisteman eraldaketa baterako. Sistema eraldatu behar da. Ados nago, hitz egin da, kontzertatu ze trampa egite dituzten, eta pixkat kontzertazioen, edo ikastetxe kontzertatuen bueltan, sistemak ze arazo, ze zulo dauzkan, ez? Hitz egin barko genuke baita, sistema, administrazio publikoan ardazten den sistemak, ze utxune estruktural dauzkan. Hezkuntza berrikuntzan jauziak emateko, euskaren irakaskuntzaren norabidean, nola permititzen den sistemak, heltzea irakasleak hizkuntza gaitasun oso apalekin. Oso urriekin, nik ikusten du nire alabaren eskolan, edo gertatu zait ikustea eskola publiko bat proiektu berritzaile batekin, ikuspegi pedagogikotik, eta berritzegunea izatea, oztopoak jartzen dituen lehena berrikuntza prozesu horrek bidea egin dezan, ez? Orduan, sistema da burokratizatua da zentralista, eta dauzka utxune estrukturalak behar ditugu norabide hortan urratsak emateko. Eta hor transformazio prozesu oso bat eman behar da. Sistemaren egiturarena, baliabidenak eta bar, eta bar. Zertarako ikastetxek autonomia gartu esaten, lidergo pedagogikoa ikastetxetan egon dadin, eta komunitateak izan daitezen eskola proiektuien parte. Jauzi bat eman behar da euskaren irakaskuntzan, ze gauza bat da esatea D-eredua universalizatu behar dela, beste gauza bat da, ebaluazio guztiek esaten dute, hizkuntza gaitasunetan, euskaren erabileran eta euskararekiko atxikimenduan atzera urratsak ematen ari garela. Eta hemen berriro, eskolak soilik ezin du, baina eskolan egin behar den jauzia egiteko gaurko sistemak abiatzen da -10. Bere, non dago Nolega, non dago Euskal Kirotze Barnete biak, non daude, Irale. Osea, euskara zerbitzua garatu zen, azken 10 urteetan urtzen joan da, eta gaur egun gaude,
administrazio sistemak ez dauka gaitasunik, Euskal irakaskuntzan egin behar duen motore lan hori egiteko. Hor gaude. Eta oso kezkatzekoa dela aurrez aurre daukagun egoera. Eta bi, behar dira, baliabideak gehitu eta behin-behinekotasunari aurre egin. Halako planteamendu baten uste dugu eskola publikoa litzatekeela irabazle ateratzen lehena. Irabazle ateratzen lehena, jauzi bat emango lukeelako, faktore berdintzaile potentea sartuko liatezkelako sisteman, eta kontzertatuei gaur egun jartzen ezaizkien mugak, topeak, eta betearazpena jarriko litzaizkielako, ez? Hori posible da, horretarako bermeri daukagu, PNV-ekin fidatzen gara, guztiz ez da hori hainbeste galdera da, lideratu dezakegu halako prozesu bat, eraman dezakegu, eraman beharreko jende guztia parametro egitara, eta hori egiten da, bai arlo politikotik eta instituzionaletik, baina egiten da gizarte ekimenetik. Eta horretarako behar da, herri hitzarmen potente bat. Argia, zorrotza eta planteatzen duena plantamentu argi bat, ez? Bueno, hori da pixkat egiten den planteamentua lehen. Ia, labur esaten saiatuko naze eta gauza gehiegi ez errepikatzen. Vamos a ver, lehen estadioa edo hezkuntza akordioa edo hezkuntza lege berria zertarako nahi dugu akordio bat. Denok ados jartzeko ez. Hezkuntza eremuan beste guztietan bezala interes asko daude eta interes kontrajarriak. Eta hemen ez gaude denok ados egoteko. Bildun jarri behar gara ados zeintzuk diren neurri onenak guztion onura bilatzen duen hezkuntza sistema eraikitzeko. Korrelazio badago indarkorrelazio bat hemen beste motako hezkuntza eredua eta hobea eta nik pentsatzen dut baietz, baina horretarako ezinbestekoa dela Bilduk jarrera argia, gardena eta irmoa hartzea hezkuntza publikoaren aldekoa. Orain arte, zoritxarrez, nire ustez egin ez duena. Bale. Sistema berri hori bateratua, hori ez da berria. Sistema bat izatez badugu. Sistema bat, parkatu pedanteria, sistema bat da adigaien multzo egituratua. Mota bereko edo funtzio bereko gauzakien edo osagaien multzo egituratua. Eta hori da gure hezkuntza sistema. Gure hezkuntza sistema bakarra da, baina bi sare ditu. Eta sare batean gertatzen denak, eragin zuzena dauka bestean. Horregatik da sistema. Eta orduan, sistema honek segregazioa sortzen du. Badaude, sare pribatuko zera ikastetxe batzuk hartzen dituenak aniztasuna. Badaude, baina oso gutxi dira. Begiratu kopuruak, benetan oso gutxi dira, salbuespenak dira. Eta orduan, pentsatzea, euskararen inguruan datu bat eman nahi dut, porque batzutan irakurtzen ditut komentarioak eta txostenean ere, badakigu de eredua ez dela dena, eta ez duela dena konpontzen. Baina inon aipatzen da, jatorri atzerriko familiek ez dute informaziorik eta ez dakiz zer, baina jatorri atzerriko familiek matrikulatzen dituzte umiek, matrikulatu behar dituzten tokietan eta ereduan. Hain zuzen ere, auzoko eskola publikoetan gehienak. Eta aurre hezkuntzan, sare publikoan, 27.000 inguru ume daukagu, eta horietako 26.000 de ereduan daude, publikoan. Eta pribatuan daude, 24.000 eta pixkat gehiago, eta de ereduan daude 15.000 bakarrik. Beste 7.000 eta piku bereduan, eta beste 800 eta ez da izan bat A ereduan. Hau diot, irudikatzeko, askotan esaten dugulako euskaldundu dela edo sare publikoa tal, baina kontuan hartzeko non dauden zuloak eta non dauden hutsuneak euskalduntze arloan. Kontuan hartuta, noski, lehen aipatu duguna, gehiago behar dugula, ezta. Finantziazioa, euneko eunean finantziatu behar da, pero badago, esaten du, kontzertuek esaten dute, euneko eunean finantzatzen dutela irakasleak, mantenua, eta, langile guztiak eta instalazioak. Pasaden abenduko agindua, hemen, aztertzen dira zelako diru laguntzak ematen zaizkien ikastetxe pribatu batzuei, 22tik 28ra.
urte hoietan. Eta hortan daude, adibidez, adquisición de terreno, ampliación de escuela infantil, primaria y secundaria. Une honetan, non jaiotze tasa behera doan, eta aurre ikusten dugun hainbat ikastetxe edo hainbat gela itxi beharko direla. Dirua ematen ari gatzaio honi. Tabiques móviles acristalados, bueno, hori oso importantia da, reparación de la piscina, de la estructura de la piscina. Hau, ordaintzen ari gara, diru publikoaz, guztion diruaz, hau ordaintzen ari gara, baina batzuei, etzaie nuevo edificio comedor, nuevo edificio de educación primaria, etzaie heltzen, klaro, eske zertan gastatzen dute dirua, ba, nahi dutenetan, eta orduan etzaie heltzen, beti behar dute gehiago, baina zerre hori ordaindu behar dugu, gastatu nahi dutenaren euneko euna, osea, hori ezin dugu esan, benetan. Eta zer gehiago parkatu, eske saltatzen ari naiz gauza, klaro, eske asko luzatzen ari gara. Orduan, labur bilduz, sistema bat dugu eta buelta eman nahi diogu. Zer pentsatzen dugu? Legeak dio kontzertuen legea, dekretua da hemengoa, 87koa begiratu nahi baldin baduzue. Horra aipatzen da Belenek esan duena, ezin da kuotarik kobratu. 6. urtez atera dute ikerketa bat estatuan, non esaten den pribatuetan kuotak kobratzen dituztela. Bueno, holan eta bar. Orduan, legeak dio, sare pribatua dagola, sare publikoa iristen ez den tokietara iristeko. Hau da, nolabait horren osagarria dela. Zer gertatzen zaigu praktikan? Alderantziz gertatzen ari zaigula. Pribatuak egiten du lan nahi duena, eta bera intereseko ez duen guneetan, edo oso populazio sakabanatuta dagoen eremuetan, edo publikoa dago. Hau da, praktikan pribatuaren osagarri bihurtu dela. Beraz, zer behar dugu? Eskola mapa berria eta zonifikazio berria, non plaza publiko nahi duten guztiei bermatuko zaien aukera hori. Eta non gainezkaintza pixkanaka murrizten joango den. Eskaintza murriztu behar denean, pentsatzen dugu, eskaintza pribatua murriztu behar dela. Eta kontzertazio unibertsalarekin amaitu honekin ados gaude guztiok. Zergatik? Batzuk onartezinak direlako, zelako ideologia, zelako mezuak helarazten dizkieten gure populazioari, eta beste batzuk, beste barik beharrezkoak ez direlako, eta funts publikoak banatu behar dira modu logikoan. Diru publikoa modu justuan gastatu behar dugu, eta lehenetsi behar dugu guztiontzako diren ikastetxeak eta guztiontzako den sarea, hain zuzen ere sare publikoa. Ikusen itun 85 neurri horiek, ulertu nun zela como proposamena, gaur agertu da prentzan gure proposamena dela. Enuke Mari Maistra izan nahiko, baina neurri horiek batzuk daude errepikatuta, batzuk indarrean daude dagoeneko. Nik uste dut horiek direla handik hemendik ez aurkeztutako proposamenak eta hori nolabait findu behar da. Eta horietako asko onak dira, baina batez ere eman behar diegu norabidea eta zentzua. Eta gure ustez zentzua horixe da. Sare publikoa hobetu behar da eta sare pribatua kontrolatu behar da, horri ematen diogun dirua, labur bilduz. Bale? Azkeneko ronda labur. Bai, bueno, laburrean eta igual lar eskematiko izango naiz, baina hezkuntza hitzarmenaren testu inguru guzti honetan, nik uste dut bai hartu dugula eta ikasti dugula asko hezkuntza ponentziatik pasatu diren 100 piku, eragile, aditu, ikastetxetako zuzendari, hoien iritziak ere barne bildu ditugu, eta jarraitu izan badugu hezkuntza hitzarmenaren prozesu guzti hori parlamentuan, nik bai esango nuke, konsensu handiak lortzeko tenorean egon gintezkela. Eta EH Bilduren dokumentu ezberdinak norabide honean lerrokatuak daudela, entzun duguna, entzun da ponentzia hortatik pasatu diren eragile eta aditu, eta ikastetxetako profesional ezberdinen ahotik. Hori, matiz bestela. Eta gero, oso eskematikoa da ere, nik uste dut bai, konpartirtzen ditugula hainbat kontu, eta bata da, eskola publikoak ardatz izan behar duela. Guk horretan ez dukagu inongo zalantzarik. Eskola publikoak ardatz izan behar du. Baina are eta gehiago gehituko nuke. Eta osartuko nintzateke esatera, eskola publikoak bilakatu behar duela hegemoniko, baina ez kantitatean bakarrik, baizik eta kalitatean. Eta nik uste dut, hezkuntza hitzarmen honek apur bat hasieran peiok bota duenaren ildotik, markatu behar duela eskola publiko hori hegemonikoa izan dadin kalitatean,
jauzi bat eman behar dugula. Eta hor, oso kontutan izan beharko dugula, hitzarmen horrek ze eduki konkretu eta ze neurri betearazle ezarriko dituen edo ezarri nahiko dituen hori horrela izan dadin. Beraz, nik uste dut, zalantzarik ez dagoela ere horretan. Eskola publikoak ardatz izan behar du, hegemonikoa izan behar du, eta gainera kalitatean irabazteko baldintzak sortu beharko ditu hezkuntza hitzarmen honek, Euskal Herria Bilduk balekotzat jotzeko planteatzen zaigun hori. Eta gero laburrean, bai esan nahiko nuke gure ustez, eta hala adierazi izan dugu foro ezberdinetan, zer eduki konkretu landu beharko lituzkeen edo jaso beharko lituzkeen hitzarmen horrek, ez? Eta nik uste dut ere hor, adostasun dezente topatzen ditugula Euskal Herria Bilduren baitan egon daitezken iritzi ezberdinetan, eta neurri horiek dira, eta badakit batzuk, egungo araudiak edo legediak jasotzen dituela, baina nik uste dut, berrestu behar dugula eta ez dagoela sekula soberan azpimarratzea. Eta lehenengoa da doakotasuna. Hezkuntza hitzarmen horrek doakotasunaren aldeko neurri betearazleak markatu beharko ditu. Bestetik, ikasleen onarpenean, ikastetxe bakoitzari ikasleak onartzeko esklusibidade hori kendu behar dio, eta ikasleen onarpenean maila lokalean izan matrikulazio bulego bakarrekin eta abar, ikasleen onarpen hori hezkuntza zerbitzu publikoa osatzen duten ikastetxe guztien artean parekotu beharko luke eta berdindu. Eta bestetik, elkarlanaren ikuspegitik, hezkuntza zerbitzu publiko hori osatzen duten ikastetxe horien ikuspegi hortatik, elkarlanaren ikuspegi hortatik, nik uste dut gobernantza eredu berritu bat behar dugula, non burokrazia eta goitik berako zera hori, gobernantza, edo administrazioak bermatzen duen, edo inposatzen duen eredu gerentzial hori bukatu behar den, eta benetan betik, lokaletik, betik gora eraiki behar den hezkuntza sistema, beraz, gobernantza eredu berri bat planteatu beharko luke hezkuntza hitzarmen horrek, eta bestetik, agertu izan den bezala, euskalduntzean jauzi bat emateko, hizkuntza ereduak gainditze bidean jarri beharko lituzke neurriak, planteamendu berri bat egon beharko litzateke horren inguruan, eta nik uste dut, bukaeran Arantzak esan duen bezala, segregazioari aurre egiteko, guk 85 neurri planteatu ditugu, bestelako asko egon litezke, segregazioari aurre egiteko, neurri zuzentzaile eta zehatzak hartu beharko lirateke, eta horregatik proposamenean besteak beste ere neurri horietaz aparte planteatzen da segregazioaren kontrako herri itun bat beharko genukela, benetan, ezin dugulako jarraitu dugun segregazio egoera larri honekin, ematen den segregazio egoera larri honekin, eta nire ustez hori da hezkuntza hitzarmen horrek, ero lehenengo estadio horrek bete beharko lituzkeen baldintzak nolabait esatearren, Euskal Herria Bildu bezalako indar batek baleskotzat josezan, eta indarra hortan egin beharko dugu. Zer da, azkenengo... Horregatik bukatzeko igual bota. Oso labura. Nik, bizkat Arantza momentu baten laburtu du, ez? Eskola publikoa jauzi bat eman behar du, eta kontzertatuei muga jarri behar zaizki, ez? Nik uste dut hor, hezkuntza hitzarmenaren plantamentu hortan, bi gauza horiekin bizkat adosagoan gaitezkela, ez? Nik azpimarratu nahi dut, elkarlan esparruaren eraikuntzaren neurri zehatzetatik aparte eta hezkuntzan eman behar dituen jauzi zehatzetatik aparte, nik uste termino politikotan jauzi balitzatekela, herri adostasun bat lortzea, hezkuntza sistemak eta euskal hezkuntza egin behar duen norabidea inguruan, nik uste dut hortan, euskal irakaskuntzan, ekitatean, hezkuntza berrikuntzan eta bar, gutxi asko deno gaudela ados, ez? Deklaratiboki gutxienez, eta hezkuntza komunitatean zalantzari gabe, nahiz eta batzu gauza bat defendatu eta beste bat titulartasuna dagokionez, erronka nagusi inguruan badaukagula ados gaudela, ez? Gutxi asko, ez? Kontua da, erronka hori hiltzeko, bat, egin dezakeguna da, eztabaida historiko hori jarri erdigunean, titulartasuna eztabaida eta planteatu ezinbestekotzat jotzea publifikazioa, erronka hori hiltzeko, edo bi, egin dezakeguna da planteatu, goazen joko arau garbiak jartzera, eta goazen sistemak dauzkan desorekak zuzentzera, eta goazen horren inguruan konpromiso argiak hartzera, eta mekanismo zehatza jartzera eta betearaztera. Hori da beste aukera bat, ez?
Eta hor, zerekin kontatzen du? Kontatzen du, nik berriro esango dut, administrazio batekin, da hezkuntza administrazio batekin, nahi bada, zalantzari gabe, kritika eginda orain arteko hezkuntza politikari, eta egin dituzten gauza guztia, baina hortaz gain, daukagu administrazio bat autonomikoa eta autonomista eta subalternoa eta aldagai hori ezin zaigu eskabatu. Ze bestela ematen du ari garela hezkuntzaren eztabaida egiten, Valladoliden bageunden bezala, eta nik uste dut ezin dugula eztabaida berdin planteatu. Ze administrazio honek, eskola edo administrazio edo sistema publikoaren bitartez, herri honek behar duen eraikuntza prozesuan urratsak emateko dauzka gabezia estrukturalak. Estrukturalak. Eta orduan, hori hartu behar du abia puntuta ardatz, sistema publiko hortatik hori hartu behar dugu oinarri eraikitzeko gure sistema publiko buru jabea, biharkoa, eta hori prozesu bat izango da, baina nik uste dut, behar dugula baita, dauzkagun, herri gaitasun guztiak ariketa hortara inkorporatu. Eta ez naiz ari soilik ikastolez, ari naiz udalgintzaz, ari naiz eskola komunitateaz, ari naiz sindikatuez, sindikatuak nik uste dut, besteak beste, langileen lan baldintza defendatzaz gain, adibidez, eskoletako hizkuntza proiektuak garatzeko, adibidez, uste papel funtseskoa betako luketela, beraien afiliatuak gaituz, aldunduz, formatuz, hizkuntza proiektu horietan eragi aktibo izan daitez. Adibidez, ez? Esan nahi dut, jarri behar dugula, dauzkagun gaitasun guztiak eraikuntza prozesu, eta dauzkagun gaitasun guztiak gutxi izango dira, nahi ditugun ibilbidea egiteko. Beraz, nik azpimarratuko nuke, hori, elkarlanaren ideia, uste funtseskoa da, beti ere jokaro garbiekin, zehatzekin eta desoreka, sistema euskan desoreka konpontzeko mekanismo tasatuekin, eta bi, behar ditugula tradizio onenen ekarpenak eta ekarpen horien arteko transfusioak. Eta ni, sinistuta nago, badaukagula indar korrelaziorik jauzi bat emateko. Eta hezkuntzaren eztabaida eramateko beste estadio batera. Estadio bat non zalantzari gabe titulartasunaren eztabaida jarraituko du, eta izango tensio bat une oro. Baina helburu partekatuen alde hasiko garen bide koherente baten jauzi kualitatiboak ematen. Gauzatz, bai, bueno, urrengo urratzei begira proposamen bat egin nahi dugu. Entzun dugu, diozu orain itxiko duzu ez, eta orduan entzun dugu agian 8an hezkuntza akordiorako proposamena aterako dela legebiltzarretik ez daukagu oso argi, eta etorkizun baten horren inguruan bozketa egin behar dugu bildun, eta ez dakigu, datak zurrumurru bat entzun dut. Nahi genuke eskatzea debate gehiago, ez hau bezalakorik, mesedez, zeren eta pentsatzen dugu debatea zabaldu behar dugu EH Bildu osoan, ez? Eta frogatu eta demostratu jendeari benetan hemen badagola esparru bat erabakiak hartzeko eta iritziak botatzeko, eta hori izan daitekela, gure desberdintasuna, gure arteko iritzi kontrajarriak daudela jakinda, hori jendea erakartzeko eta indartzeko gure zera. Eta orduan horren inguruan zerbait baldin badakizue edo zelan ikusten duzue hori etorkizun hurbila. Ez, bestela aurrekoari buruz ez dugu gehiagorik esango, ez dakit. Nik gauzatxo bat, eta gero bukatzen duzuzuk, horrela bukatuko genuke, baina nik uste dut esandako gauza asko konpartitu ditzakegula, baina horren azpian ezin direla ekiditu eztabaida nagusia. Zen guretzat mamia da. Eta ordan uste dugu hurbilketa bat saiatu behar garela, naiz eta gai horiek horregon baita ere inguratzen duen guztia beste modu batean irudikatzeko. Ni psikiatrantzak egin duenari galdera irantzun eta listo. Ni lehenko eta behin balioan jarriko nuke gaur egin duen ariketa hemen. Uste dut presidente bat... Baina gogorra da, eztabaida askatzen dena, ni uste dut gaurkoa bada uste dut presidente bat, ez? Eta demostratu dugu Twitterretik kanpo eztabaidatu daitekeela bestera batera. Ez dut esatek gure Twitter oroar delako leku toksiko bat, eztabaida polarizatzen direla eta azkenean bihurtzen dira norgehiagoka eta oiar borroka bat, ez? Nik uste dut detektatu dugula orain arteko ibilbidean fondoko diskrepantzia bat, eta ez diogu baliorik entzez ekarri dugu erdigunera,
eta gai izan garela ikuspegi guztiak emateko. Helburua zen bilkideek jasotzea lehen eskutik argudio guztiak, ez? Eta beraiek gai izan daitezen, guztio gai izan daitezen, hartuko ditugun erabakietan, iritzi propioz jokatzeko, ez? Hori zen pixkat, nik, gaurkoarekin nimintzat oso pozik nago, eta bitzen zait, ez da izue nola egon zaite, baina eroso, eta ez, nahiz eta kamarekin eta ez den erreza, baina, Arraro behintzat. Eta gero, egin dugun ibilbidearekin, nik, pixkat, apaltasun guztiarekin, baina, uste dut, dagoen panorama hontan, hezkuntzaren debate hontan, beste inongo eragile politiko sindikalik ez dela egiten ari halako barne prozesurik. Olako sakonik. Gure gabezia guztiekin egin ditugu 10 herri batzar, tresna telematikoa jarri dugu mahai gainean, egin diren ekarpen guztiak publikoa dira elkarrekinen bilkide guztiek ikus ditzaten, orain saio hau egin dugu, gero, egia da, 8an edo, buelta hortan, ponentziako lehendakariak jarriko du mahai gainean, testu bat. Eta testu hori izango da bia puntua, gero, ekarpenak biltzeko eta hortik ikusiko da. Dagoenean, testu hori eta pixkat, EH Bildu zundaitza balorazio bat egiten duenean, gu konpromiso hartu genuen konferentzia politikoan, batzar orokorra dituko genuela, eta testu hori boskatuko litzatekeela. Erabaki bat hartu behar delako, eta posizio bat hartu behar delako EH Bilduk, reforma laboralean bihar hartu beharko duen bezala. Hori uste dela beste barne demokrazia ariketa potente bat. Beste inork egingo ez duena. Ez beste inongo alderdik eta beste hezkuntza eragile batzuk ere egingo ez dutena. Baina, guk uste dut horre ere ematen dugula beste maila bat. Eta gero, hasieran esan duzu, erabaki da, uste dut aste honetan egiteko zen bozketa hori atzeratzea. Eta ados nago Belenekin. Diskrepantzia hor dago. Diskrepantzia baino da, norabide baten inguruan, ados egon gaitezke, ikuste ditugun erronkak berdintxoa dira, baina jarraitu beharreko estrategiaren inguruan ikuspegi ezberdina dago, eta zehazki titulartasunaren gaia nola askatu eta trantsizio hortan nola kudeatu, ikuspegi ezberdina daude. Nik uste dut merezi duela denbora gehiago hartzea, barne mailan jarraitzeko sakontzen. 3. estadioaren inguruan, igual ez dugu kabala askorik egin beharko, hor gehituko da, 2. horren inguruan uste dut sakondu dezakegula desente, eta horrek eman dizagukela, konsensu maila bat, handia. Nik esango nuke handia, naiz eta diskrepantzia fundamentalekin. Eta balioan jarri adostasunak eta desadostasunak horri izan, eta kudeatzen jakin. Baina, nik uste dut, gure gaitasunen arabera eta gure muga guztiekin, ze politika oso azkardoa eta gauza asko daude, baina, ari garela eskaintzen baliabideak eta gure esku dagoen guztia egingo dugula, alik eta eztabaida sakonen eman dadin eta alik eta lekurik egokienera iriz gaitezen guztiok, hemendik eta ikasturte bukaerara, gutxienez. Merezi du, zen ez gara edozein alderdi, esaten dugu ez garela alderdi konbentzional bat, eta gainera badakigu nola sortu garen, eta badakigu gure inguruan kezka handia dagoela gai honekiko, beraz, ardura denok jokatzea merezi du saiakera hori egitea. Bale, eskerrik asko itxiera hauen bategatik nik ere balioan jarri barru, baina jarri dezue. Eta, hori, bi kontu esan behar nituen, bi etxerako lanekin ateratzen gerala hemendik, edo bi konpromisorekin bat da orain txepeiok azaldu duen hori ez. Hemen ez da bukatzen, gaurko ariketa honen helburua etzen adostasun borobil batzuekin ateratzea, baizik, ideia batzuk argitzeko balio izatea behintzat, eta ondoren jarraituko da espazioak irekitzen eta gonbita zabaltzea espazioetan parte hartzeko, hori hemen azpimarratu dugun ardura hori espazioetan bolkatu dain eta beste etxerako lan edo beste konpromisoa da Nafarroan ireki den bideari ere erantzuteko ardura hartzen dugula eta trantsiziorako Nafarroako atal horri eutsi behar diogula eta horri begira ere irekiko direla espazioak eta hori eskerrak ematea onaino iritsi ziraten guztiei, onaino aguantatu dezuen guztioi eta berriz ere hori gonbita egitea irekiko diren bestelako espazioetan ere parte hartzeko.